podcasta, Olatz Merkader eta Inurritegiarekin. Bizi, minbizi, ta hil arte, bizi. Zelulak dituzu, ugaltzen ari zaizkizu, podcast hau zuretzako izan daiteke. Zatoz Inurritegira. Bidaia honek negarra, algarak, hotzikarak eta garuneko esgintzeak eragin ditzake. Dogmatiko, moralista, zurruna bazara edota irreberentzia ez badezu gogoko, ez gara podcasta entzuteak eragingo dizkizun albo efektuen erantzule egiten. Zaila izango da erabakitzea nork aukeratzen duen zer ikusi. Aldatu Euskaltelera Netflix, Amazon Prime eta Sky Showtime barne orain hilean 49,9 euro ordainduta. Kontratatu 17 dendetan eta euskaltel.euse. Euskaltel, zer nahi duzu bihar? Arratsaldeon guztioi eta gaurko saio honetan hor bestaldean izango zareten guzti ongi etorri eman da noski baietz gaur sare herritarrak beste urte batez akaso azkena izango ote den Bilboko Euskal Metropoliko hitzordu nagusia zuzenean eskainiko dizuegu eta horretan lanean oraintxe bertan hasiko gara. Zer esango dizugu? Arratsaldeko 7:30 inguru horretar arte hemen Bilboko plato honetatik zuzenean ekingo diogula kaleetan biltzen ari den ahots hori bertara jasotzeko eta ikusi duzuelen irudi hori ez dela ez girorik falta, Euskal Herriko txoko ezberdinetako musikari eta beste hainbat jende batu direlako, girorik ez da falta, eguraldia lagun, gaurko arratsalde honetan ez dugu ahaztuko baina, behin betiko garaia badela eta zer esan, Euskal presoen auzia eta Euskal gatazkari zuzenean heltzen zaion afera gordina mahai gainean dela eta oraindik ere, zer esan, giza eskubide oinarrizkoenak ere urratuta segitzen dutela gure herri honetan. Horri buruz arituko gara esan da bezala gaur arratsaldean eta zer esan hasteko eta behin eskertza sare herritarrak urteotan egin duen lana eta bertan aritutako herritar bolondres guzti horiei segidan beraz gaur arratsaldeko zuzenekoan sarek izango duen protagonista.
Arratsaldeon berriz ere eta aurreratzen genizuen gaur herritarrak, hiritarrak direla protagonista, sare herritarrak azken urteotan egindako ibilbidearen hitzordu nagusia eta ustez azken ere izan daitekelako euskal presoen eta oro har euskal gatazkaren ondorioak oraindik ere kudeatze horretan eskubideek urratuta segitzen dutelako aipatzen genizuen, baina herri honetan zerbait ondo egiten baldin badakigu, hori hain zuzen ere, jai ukitua, umorea eta elkarrekin batera egoteko indar eta komunitatearen izpiritu hori bada, eta hori beste behin ere, zer esan, Zazpikaleetan, Bilbo handian, Euskal Metropoli honetan, frogatuta momentuz, eta uste dugu horrela segituko duela egun oso zainera. Euskal presoen aurkako salbuespen neurri horiek behin betiko bukatu arazteko deialdia mobilizazio hitzordua da gaurkoa, salbuespena ez dena, Carmelo Landa, Bilboko kaleetan halako giroa izatea, ezta? Zerbaiti eusten diogu eta hori ere bada komunitatearen izaera, ezta? Hori ez da sekula galdu behar. Eusten diogu eta nola gainera, ezta? Urte berriarekin batera, tradizioa eta ohitura bihurtu da, ea behin betikoa den aurtengoa benetan, baina urte luzea daramatzagu. Guk adibidez gaur goizean lehenengo kafe antzokian bilera bat egin izan dugu, ongi etorria harrera eman Euskal Herri osotik etorritako adiskidei, bileratxo bat egin dugu, gero Zazpikaletatik ibili gara eta gero aparta dago, zegoen dago Zazpikaletan, da orain jendea hasi da hurbiltzen Kasilla aldera, oinez gutxi batzuk gehienak metros da tranbiaz daula, eta giro ederra dabil, bai kalea bete-beteta eta jendea animo handiz, oraindik ere badakigulako bidea egiteko daukagula, ez da, ehun da 50 preso eta deportatu dira oraindik orain, eta horiek etxera ekarri behar ditugu libre. Datuak ere mai gainean badira, horri buruz erarituko gara gaurko arratsalde honetan aipatu duzu, Carmelo, Euskal Herri osotik etorretako jendea. Akaso, hitzordua urte luzez betetzen duzuen, belaunaldi, esan dezagun, ornitua ere badagoela. Gazte belaunaldiak ere etorri dira, baina uste dut honetan esperientzia handiena pilatu duzuenok honezkero baduzuela, ez? Azken urtetako sakabanaketa eta dispersioen ondorio horien nola bizat lekuko bizi bai, baina urteroko hitzordu honen protagonista ere bai, hala? Bai, eta salperrik begira esango dizu, datu batzuk emateagatik. 1981 pentsa non gelditzen den hori, ni atxilotu ninduten, amnistiaren aldeko batzordeen kartelak ipintzen Bilboko kale nagusian hain justu Jose Arregi torturaz erail zutela salatuz, ezta? 81ko otsailean, gero etorri zen Tejerazo ura eta bar. 83an, hau da, handik 2 urtetara hasi zen konzentrazio politika erregan eta bar, da gero sakabanak eta 3 urtera. Carmelo, oraintxe segituko dugu ikusten dugulako honezkero Lakasilan ordezkariak batzen hasiak direla. Eta lehen eleduna, Euskal Herria Bilduko eleduna. Bilbon da gaur, milaka eta milaka Euskal Herritarrekin batera, Euskal preso politikoen eskubideak aldarrikatzeko. Hori baita gure ustez, gatazka politikoaren ondorioen konponbidean aurrera egiteko biderik hoberena. Aurten ere, urtero bezala, milaka eta milaka Euskal Herritar kalera atera gara, bakea, konponbidea eta bizikidetzaren aurrera egiten jarraitzeko. Egia da, azken urteetan asko aurreratu dela gatazkaren konponbidean, egia da ere azken urteetan asko aurreratu dela Euskal preso politikoen aferaren konponbidean, baina egia da ere, orain injustizia asko ematen direla. Horregatik,
Uste dugu, iritsi dela eguna, salbuespen espetxe politika orori ateak izteko. Injustizia orori ateak izteko. Euskal gizartearen gehiengoak eskatzen duen bezala, bakea eta bizikidetzaren norabidean aurrera egiten jarraitzeko. Finean, Euskal Herria Bilduk uste du, iritsi dela eguna, Euskal preso politikoen aferari konponbide integral eta behin betikoa emateko. Euskal Herriak merezi du preso politikorik gabeko agertoki bat. Eskerrik asko. Eta gazteleraz. Euskal Herria Bildu está hoy en Bilbao junto a decenas de miles de ciudadanos y ciudadanos vascos. Bilbotarra, deustuarra zuzenduko dit, Carmelo Landak. Jarraituko dugu ikusten, zuzeneko irudi horiek, edozein kasutan Gorka Alejabarrietak aipatzen du integrala izan behar duela konponbideak, behin betikoa, hitz potoloak dira, gauzak ikusita, ez daudela hain erraz, eta askotan halako erabaki juridikorik ez dago zabalean, norberak bere bideare egin behar epaitegietan, integrala eta betiereko hori, gertu dagoela uste duzu, Carmelo? Tamalez esango dut ez dagoela gertu, da ez da inoiz errez egon gainera. Da nik uste hor iturburura jo behar dugula, ez da. Hemen presoen, euskal preso politikoen da deportatuen gaian dago falsifikazio handi bat. Diskurso faltsua dago estatutik eta estatuko hainbat erakunde eta komunikabidek erabiltzen dute gaur egun ere, ez da. Preso politikoak biktimario bezala aurkezten dira, eta biktimak aldiz aipatzen dira etaren biktima izandakoak eta barra. Hemen historialaria naizen aldetik zuzendu behar dut kontzeptu hau jatorrian. Euskal Herrian preso politikoak egon dira gutxienez dokumentatuak 19. mendetik. Kontuan hartu behar dugu motivazio politikoengatik adibidez preso hartu zutela, eta Larrinagako gartzelan. Carmelo, nirekin haserretuko zara, akaso gaur arratsaldean, baina ikusi dezagun ELA sindikatuaren txanda da honetan, Michele Lortzaren hitzak. Lako sarek egin duen aldarri horrekin, behin betiko bakea lortzeko bidean jarri behar dielako gaur egungo ekimen politikoak, eta esango nuke hola labur hiru idei, ez? Lehendabizikoa esango nuke ere, berriz ere, eskatu behar dugula salbuespen espetxe politikarekin amaitu behar dela. Ez dago inongo justifikazio ez politikorik, ez juridikorik, ez sozialik mantentzeko salbuespen egoera hau, eta esan bezala berriro ona etorri gara hortara. Hori izango da gure lehendabiziko aldarria, salbuespen espetxe politika horrekin bukatzea. Bigarrena esango nuke aurrera egin behar dela, aurrera egin behar da justizia errestauratibo batean, hori delako gure ustez biderik egokiena bakea eta elkarbizitza sendotzeko. Eta hirugarrena esango nuke ere bai, pendiente dagoen beste kontu da biktima guztien aitortza. Biktima guztiak ez dira aitortzen eta bake horretan eta aitortza horretan egin behar den bidean, biktima guztiak aintzat hartu behar dira eta estatuak eragindako biktima horiek ere, oainikan kasu askotan ez dira aitortzen. Decía brevemente 3 ideas, que estamos hoy aquí porque compartimos una vez más la reivindicación principal de Sare. Michele Lortzaren hitzak ELA sindikatuak ere bat egin duelako, gaurko hitzordu honekin, Carmelo, eten egin dizut. Ari zinen egia da, zoritxarrez, zenbat espetxe urte, eta sakabanak eta politikak lehen lerroan edota familian lagun artean ia jendarte osoa ukitu du. Esaten ari zinen horretatik? Begira, 19. mendetik ona, gaur arte 21. mendean ja, nahiko sartuta gaudela, ez da belaunaldi bakar bat egon Euskal Herrian preso politikarik gabea. 19. mendean, Sabina Arana bera, EAJaren fundatzailea preso politiko izan zen. Larrinagako gartzelan, Bilbon, eta neurri batean bertan gaixotu eta hil ere gazte hil zen, ez da? 20. mendean zehar, gerra horretik, gerraren ondoren, frankismoan pentsa, ez da?
preso politikoak izan dira oso ugaria tamalez, eta Franco hil ondoren ere esaten zen, bueno, demokrazia etorriko da, eta bar, ez da alakorik etorri. Demokrazia behar bada, demokrazia espainiarra izan da, baina Euskal Herriak ez du ezagutzen preso politikorik gabeko urterik 20. mende osoan, eta 21. mendean gaur arte, ez da? Orduan, klaro, esaten duen diskursoak Ederki, eta orain Lab Sindikatuko ordezkariari hitza emango diogu Carmelo, pantailan ikus dezakeuzuen bezalaxe, lankideek ez dakit aukera daukaten orain bai. Hau batez aldarrikatu dugula Euskal presoen auzia konpondu beharra zegoela, bakean eta elkarbizitzan aurrera egiteko. Zorionez urrats asko eman dira, zorionez presoak Euskal Herriratu dira, zorionez horietako asko etxerako bidean daude, baina oraindik orain oztopoak jarraitzen dute indarrean. Oraindik orain ezoiko neurriak daude Euskal presoen gainean. Eta beraz, gaur bada egun bat aldarrikatzeko excepzionalidade oro, salbuespen neurri oro bertan bera uztea eta Euskal preso guztiak etxeratzeko bidean jartzea. Gure herriak behar duelako, elkarbizitzak behar duelako, bakeak behar duelako. Garaia da fase barri bat irekitzeko, non Euskal Herrian ez den presorik egonen. Eta horrekin batera, dei egiten diegu, hala patronalari, nola instituzio publikoei, preso hoien lanerako sarbidea bermatzeko eta preso hoien pentsiorako eskubidea ere bermatzeko. Bueno, decía, soy Igor Arroyo, el coordinador general... Irudiotan, segituko dugu ikusten, Bilboko kaleetan ikusten duzuenez, ohiko hitzordua den honetan, ohiko adierazpenen eta bata bestearen hartzean txandaka ari dira, Carmelo hori bitan eten diot, Igor Arroyoren txanda daune honetan, eta besteak beste, preso egondako herritarrek birgizarteratze horretan ere zenolako eskubideak ote dituzten, ez baita eskubide kontua edo urraketa bakarra, espetxealdian ondorena ere ez baita izaten batere bide erreza, ondo jakina denuen moduan. Gai interesgarria atera digu Carmelok, besteak beste, preso politikoaren existentzia hori duela mende bete, oraindik ere, kasi bete gabe den honetan, zenbat eta zenbat, askorentzat etxean galdetzen hasita, nor ez zote da preso egon, edo nor ez zote da errepresaletuta egon, edota Puerto Santa Maria bezalako espetxe krudelak lehenengo eraikin haiek dagoeneko Frankoren altxamendu horrekin benetan erabiliak izan zirelako besteak beste jazarpen politikorako. Tira, gaur edozein kasutan gai hauei helduko diegu, nahi baduzu Carmelo, bukatuko dugu eintzat historiaren azalpen horrekin, preso politikoaren izarearekin, Iruña Astitzi ere hitzaman nahi didalako, baina ez dakit aukerarik izango duen. Tira, momentuz, Carmelo, bukatu dezagun behintzat, preso politikoaren existentzia. Hau da, herri honetan, beti izan ditugula, besteak beste, azken ezagutzen dugun gertuko historia garai ezberdinetan. Hori, errealitate horietik ukaezina da, begira, Puerto de Santa Maria aipatuzu gure aita, Satur, Puerto de Santa Marian preso izan zuten gerra ondoren. Gudari izan zen preso hartu zuten eta Puerto de Santa Marian 3 urte eta erdi eman zituen. Gero frankismoa etorri zen. Eta honi buruz galetuko dizut, segura itunare bertan izan zen, akaso elkarrekin egongo ziren, Toni Strubel dugu, Kataluniako ordezkaritzaren parte. Ondoan egoteaz gaurko manifestazioan. Kataluniatik ere bakea eta euskal gatazkaren konponbidea lortzen lagundu nahi dugu. Gatazka ere hainbeste urteko mina gainditzeko ordua da, behin betiko. L'ANC està molt satisfeta de fer costat avui a Sare i a gure escu dago. Des de Catalunya volem també contribuir a aconseguir la pau i la resolució del conflicte basc. És necessària una veritable convivència basada en els drets humans. També exigim els drets dels presos i preses per superar el conflicte i tants anys de dolor. Moltes gràcies. Ikusten duzue, Euskal Herriko ordezkaritza bakarrik ez, Kataluniatik, herrialde katalanetatik ere hainbat izan direla, ez da bakarra izango eta aitortzekoa, Euskaraz egindako ahalegina, Euskal Herrira etorri eta adierazpenak Euskaraz egitea, akaso ez gaude ohituta, hala beharko luke, baina ohitura gutxi dugu horretan, tira,
gaurko ere izango da horretan aurrekari, badakigu baina nazioartetik hainbat eta hainbat ordezkari heldu direla, eta datorren adierazpen txanda horretan, Carmelori berriz ere eten ez diozadan ikusiko dugu, orain aurrera, bai, guazen, la casillera. ¿Aquí se ve bien? Arrasaldeón, ¿sí? Bueno, desde Òmnium Cultural volvemos a estar un año más en Bilbo para sumarnos a la convocatoria de SARE en solidaridad con el movimiento de la sociedad vasca en favor de los derechos fundamentales de los presos y las presas vascas. Es ocasión otra vez para recordar en un día como hoy que el Estado español continúa anclado en el pasado y en el inmovilismo y que el Poder Judicial, 50 años, ahora que nos lo recuerdan, después de la muerte de Franco, continúa sin hacer su transición democrática y siendo el poder del Estado más militante en contra de la disidencia política y en contra de los derechos nacionales de los pueblos vasco y catalán. Nos sumamos por eso a la exigencia de SARE en la manifestación de hoy para que el Estado español acabe con el castigo suplementario en el ejercicio de la represión aplicando una legislación antiterrorista en un contexto como el actual de Euskal Herria de ausencia de violencia. Para Òmnium Cultural, la batalla por la democracia y la batalla por los derechos nacionales va de la mano de la batalla por los derechos fundamentales y nos parece que hoy es lo que está en juego justamente aquí. Y por eso queríamos estar desde la solidaridad de Cataluña con Euskal Herria esta tarde aquí, otra vez de nuevo como cada año. Eskerrik asko y muchas gracias. ANS-eko ordezkariaren ondoren heldu dio Òmnium Culturaleko eledunak. Buenas tardes, somos los abogados de Cataluña, de la Coordinadora de Advocats de Cataluña. Agradecer a SARE y a Josep Azcárraga que una vez más nos hayan invitado para dar soporte a esta manifestación. En definitiva, para ponernos al lado de una reivindicación que consideramos que es primaria y que garantiza los derechos fundamentales de cualquier ciudadano y en este caso de cualquier preso, dado que los presos tienen que ser todos tratados de la misma forma, se les tienen que aplicar los mismos derechos, cosa que actualmente no se está haciendo y por tanto estamos aquí para dar ese grito de pedir a la sociedad que esté al lado de una reivindicación que entendemos que es legítima, que entendemos que es una legitimación que viene amparada por los derechos fundamentales. Se tiene que aplicar a los presos a todos los mismos derechos, los derechos penitenciarios que tienen todos. Y, por tanto, esas penas, ese cumplimiento de penas que se hayan llevado a cabo, se hayan cumplido en otros países, en otros centros penitenciarios, tienen que ser computadas y, por tanto, simplemente estar al lado, en este caso, de quien tiene la razón y, por tanto, solo exigir que se apliquen los derechos fundamentales de los derechos penitenciarios a todos los presos por igual. Gracias. Salbuespen politikari buruz eta legidia nola aplikatzen den, hori ere abokatuek baita Kataluniatik ere mahai gainean jarri dutena, ez baita ez edonolako kontua, hor dago gakoa besteak beste. Kataluniako ordezkaritzarekin segitzen dugu. Defensa de los derechos fundamentales. Junts per Catalunya nunca dará la espalda a aquellos que reclaman que los derechos fundamentales sean aplicados y, por tanto, lo que es necesario, lo que debe pasar es que los jueces cumplan con sus obligaciones y apliquen la ley. Tanto la ley de amnistía, en este caso hago referencia explícita al caso del presidente Puigdemont, que está injustamente en el exilio porque el Tribunal Supremo se ha revelado en la aplicación de la ley de amnistía, como también en el caso de los presos y presas vascos que sistemáticamente son objeto de una aplicación totalmente inadecuada de la ley penitenciaria. Juntsen ordezkariak Puigdemonten auziare ekarri du Euskal presoen aferaren salbuespen baldintzak aipatuaz, erbesteratze hori gogora ekarriz. Quiere también estar aquí una vez más, un año más, en la manifestación para acabar con los presos y las presas políticas vascas, así como también durante esta lucha que tenemos antirrepresiva en todo el Estado español para que se acaben estas leyes antiterroristas en momentos en que ya no hay excepcionalidad en estos casos. Queremos que se acaben estas excepcionalidades para que todos los presos y presas vascas se acerquen a las prisiones vascas y que queden anuladas esas condenas que se han
pues solo por causas de políticas, como también hemos tenido, por ejemplo, en Cataluña. Quiero aprovechar este momento también para dar nuestro apoyo a todas las familias de estos presos y presas vascos que tienen que semanalmente hacer miles de kilómetros para ver a sus presos. Recordad que también hay el tema de los derechos de la infancia, que se están vulnerando diariamente teniendo sus familiares a miles de kilómetros de sus casas, con todo lo que supone en los derechos de la infancia. Pero nosotros siempre estaremos al lado de los derechos humanos y creemos que ya en este momento político, después también de 50 años de la fin del dictador, es el momento para acabar con estas leyes de excepcionalidad que se están produciendo aún en nuestra democracia. Gracias. Eskerra Republikanako ordezkariak gogora ekarriz urte guztiotan sakabanak eta politikaren kilometro amaigabeak Kataluniako ordezkaritzarekin segitzen dugu. Hola, soy Su Moreno, coportadora de la CUP Nacional. El Estado español vulnera sistemáticamente los derechos de los presos y las presas vascas y también sigue vulnerando el derecho a la autodeterminación de los pueblos del Estado. Nosotros hoy estamos aquí en esta manifestación que convoca SARE para reivindicar el derecho de los presos y las presas vascas y también para hacer un soporte, un apoyo solidario a un consenso social que pensamos que hay en este pueblo, que es el de reivindicar una resolución política del conflicto y para poder avanzar en el derecho de autodeterminación de este pueblo. Nosotros, como digo, reivindicamos y estamos aquí para dar apoyo a la reivindicación de los derechos de los presos y las presas vascas y para denunciar que el Estado español sigue vulnerando estos derechos. Y lo hacemos también reivindicando el derecho a decidir de los pueblos vasco y también de los países catalanes. Gracias. Ba horixe, herrialde katalanetako elkartasuna, beste behin ere, nabarmen, ez dakit digarri ere bada, estatu osoko peninsulako edabide guztien harreta erakartzen duen hitzordua dela gaurkoa, hori ere izan da alako lorpena. Perfecto. Vicenç Vidal, diputado de Més per Mallorca en el Congreso de los Diputados. Para nosotros, desde Més per Mallorca, es un placer hoy acompañar a SARE en este acto, esta reivindicación. Desde Més per Mallorca siempre defendemos los derechos humanos, por tanto hoy tenemos que estar aquí presentes, pidiendo paz, convivencia y resolución. Creo que es un lema ajustado a la realidad. En la sociedad, en política estamos para avanzar y ahora toca avanzar en los derechos humanos de todos. De los que vienen del sur, en el Mediterráneo, que para nosotros nuestra isla es una tumba a mar abierto. Pero también aquí en el País Vasco tenemos que avanzar en los derechos. Para eso estamos hoy aquí apoyando en esta manifestación. Zer esan, baita garaietara egokitutako hitzorduare badela, adierazpenak eta nolabaiteko aldarrikapenek badutelako halako eguneratzea eta ukaezina mundua garai gordinetan da, azken urteak ere ez dira berezik xamurrak izan, baina egia da garai berezi eta arriskutsuetan murgilduta giza eskubideen urraketa honezkero kasi arrunta eta telebisatua streaming bidez ere jarraitua dela izan Mediterraneoako fosa edo hobi komun erraldoia delako edota Palestina edota ekialde hurbilean gertatzen ari den guztia aintzat hartuta. Euskal Herrira bueltan esan da bezala nazioarteko ordezkaritza eta orain bai Carmelo azken aipamen hori bukatuko dugu fundamentuz presoen izaera existentzia gatazka politiko eta zer esan fasismoaren aurkako talka ez da ez gauza berria eta geure herrian historia goitibera markatuta izan du horrek, ezta? Goitibera eta iturburua hortze dago, ezta? Zein da iturburua? Nazio honen zapalkuntza, Espainiar da Frantziar estatuen aldetik. Nire aita aipatu du, gure aita gartzelan egon zen, preso hartuta. Ni neu 3 aldiz eukin haute gartzelan, ezta? Eta orain bertan ere, 140 inguru preso daude, ezta, demokrazia delako horren barruan. Orduan, teoria nagusiak, ofizialak esaten du, etak sortu du gatazka. Etak egin ditu biktimak eta beraz, une honetan etak ordaindu egin behar du eta etako partaide izan diren horiek ordaindu egin behar dute egindako biktimizazio hori. Hori faltsoa da goitibera.
Biktimak hemen Estatu Espainiarrak egin ditu beti historian zehar eta desagertu zen ja duela urte asko eta jarraitzen dute biktimak egiten gartzela horietan 16 euskaldun hil egin dituzte. Hil egin dira, Joseba Asensio Bilbotarra, gaztetxo bat, 16 euskaldun, torturaz hainbat euskaldun hil dituzte. Esan nahi dut, eta izan zen kapitulu bat Euskal Herriaren historian, lehenagotik egundoko errepresio egon da, eta ondoren ere bai gartzelak belaunaldi guztietan pairatu ditugu. Eta hain justu ere hori ezin da justifikatu. Estatu Espainiarrak ezin du inola ere justifikatu 21. mendean, 2025an sartu garenean, oraindik ere gartzela politika berezi bat egitea euskaldunon aurka. Hor motivazio politikoak daude, da herri honek nahi du bizirik eta libre bizi, bakean bizi biztanda, ezta? Ordan bideak eman behar dira, eta bideak dira bide politikoak ukatu egiten zaizkigunak, ezta? Hor dago iturburua, eta hori argi eduki behar da. Eta hori ere agerian eta mahai gainean egon bada, eta aterabide integrala behin betiko ere eskatua, hainbat adierazpen entzun ditugu, bai izan sindikatuetako ordezkariak edota alderdietako ordezkariak. Iruña Astitzi ere arratsaldeon esango diogu, arratsaldeon Iruñe. Gaur ikusten duzue, ez da lurraldetasunera bate ordezkatua, baina deustuarra, Baraina indarra eta egiatarra, Gipuzkoar petoa. Halako ordezkaritza bildu dugu, Iruñe, pentsatzen dut, Nafarrek ere itzordu honekin zerikusia baduzue, zuen itzordu propioak ere, bai? Hori ez dugu zalantzan jarriko. Bilbora itzordua, zure inguruan ere, ezaguna da, nola izan da, gaurko guna nola hasi duzu, Iruñe? Bai, azkenean ohitura bat bihurtzen da, ez? Lehen aipatu dugu tradizio moduko bat, egun pasa etortzeko, eta ja, aukera bat baduzu ere parranda botatzera geratzeko, baina bai, adibidez gaur etorri gara Donibane auzoko autobusean, eta lehen aipatu duzu pixkat ere Carmeloren generazioak asko markatu dituela, eta justo komentatzen egon gara, ze autobusaren gehiengoa jubilatuak ziren, eta hori esaten genuen ez ginela oso errentagarriak, ze geunden gazteak, jubilatu guztiak sostengatzeko momentu horretan, baina zela oso interesgarria proportzioak kalkulatzeko eta matematikako ariketa hori egiteko ere. Eta, nik hortxe utzi ditut, zazpikaletan nire lagunak, eta hantxe ibiliko dira. Bai, eta zazpikaletan utzi dituzu, baina ziur honezkero Bilbo erdigune horretara, hiribide zabal horretara gerturatu dela, jende asko behintzat, jakina da, gaurko itzordua, urteroko itzordu hau, jendetsua izaten dela bereziki. Aipatu dizuegu lehen eguraldian lagun horrek ere erraztuko duela, gaurko jende multzoa behintzat kalean bertan batzea. Lakasilan abia puntua, lehen adierazpen horiek ordezkaritzak, ikusi ditugu, besteak beste, Kataluniako ordezkaritza nabarmena izan dela, eta Euskal ordezkaritza, Euskal Herria Bildu, LAB eta ELA sindikatuek osatua izan dela, behitzak gu jarraitu ahal izan dugun eran, edo zein kasutan, jakina da baita ere, askotarikoak direla, gaurko manifestazionekin, itzordu honekin bat egin dutenak, eta zer esan, azken urteotan, aieteko konferentzia eta horren ondorreko mugarri horrek utzitako estenatoki berri horretan gainera, hiritar gehiagok salbuespenez jokatzen den neurri ororen aurkako jarrera argia duela eta gaurko itzordua ere horren lekuko dela esan genezake. Ohiko protokolo irudiak dituzue hauek, izan ere hainbeste jende ordezkari ugari, guztiak ere nolabait antolatu behar dira, eta ikusten duzue azken momentuko prestakizunekin segitzen dutela, BGH ikusten dugu, hor bertan, erdigunean kokatuta, eta Iruñek gai zerbait aipatzen du? Bai, Amaia Izko, eta nik uste dut ere aipatzekoa dela, bertan ja duela ordu betetik edo dauden bolondresak eta ze asko egiten du ere gaurko egunaren funtzionamenduan. Bai, azken batean bolondreslan horri esker aurrera ateratzen delako, bizum kanpaina ere abiatu du, sare herritarrak azken orduotan, eta okerrez gara, datorren astelehen arte gainera izango da aukera ekonomikoki lagundu ahal izateko, ez baitu goaztuko, Guardia Zibilak 100.000 euro nolabait mantentzen dizkiola sare herritarrari, momentu ze itzuli gabe, akaso, bizum bat egingo ote dioten galdetu genion,
Bego Atxaberari, tira, umore azido alde batera utzita, ikusten dugu, sare herritarraren ordezkari nagusiak erdialdean kokatuta, honezkero, Euskal Herritik, Kataluniatik eta nazioartetik etorritako ordezkariek guztiek bat eginda pankarta hori helduko dutela. Azken urteetako nolabaiteko ibilbidea hasi gara nolabait errepasatzen, baina esango dugu, Carmelo, sakabanak eta politika nolabait atzean utzita ere, egia da, honezkero, motxila arinagoa dela, edota ibilbidea laburragoa, ez dakit, baina horrek benetan arintzen duen komunitate askoren zama, alegia, betiereko espetxe zigor nolabait estaliak direlako, gradu aldaketa festa, eten gabeko baldintzatzea, ez da xamurra, ez da, horrela bizi behar izatea, ustez, gainera, legea beteta kalean behar duzunean, ez da? Ez, inola ere ez. Da gainera oso kontradiktoria da, alde biek daramagun bidea, ez da, batetik Euskal Herrian, Euskaldunok, ikusi da, bereziki, aspalditik, baina bereziki 21. mende honetan, egundoko aleginak egin ditugula, hain justu ere, egoera aldatu, erabat aldatu, eta bakea eta elkarbizitza askea lortzeko. Gogoratu behar da, adibidez, 2011an aieteko adierazpena egin zenean, da hortik aurrera, sare herritarra deitua antolatu zen, 2014tik aurrera, eta gaur egun manifestazioa deitzen duena, hor egundoko alegina eginda, eta berak 2011an bertan behera utzi zuen jarduera armatua, aieteko adierazpena eta 3 egunetara, eta agertu zuen bertan behera usten zuela jarduera armatua. Hori edozein prozesutan, begiratu Irlanda, begiratu Egoafrika, begiratu El Salvador, esan nahi zuen akordio bat egiten zela eta presoak garai batean preso izandakoak kalera irtetzen zirela ondorioz eta nolabait esan elkarbizitza oinarri berrietan egiten zela. Claro, hemen kontrakoa gertatu da, estatu espainiarrean bereziki eta frantziar estatuan ere baina bereziki estatu espainiarrean momentu horretatik harrigarriagoa gertatzen da kode penala gogortu egin da. Presoen aurkako neurriak gerota zorrotzagoak izan dira. Ordan, claro, kode penala pentsasazu gauza bat, frankismoaren azken 2 urteetan, preso politiko batek adibidez egin zezaken gehienez 30 urte gartzelan. Handik 20 urtera, zigor kodea aldatu zen, da 40 urtera luzatu zen presoak egin zezaken zigorra. 2003an berriro ere aldaketak egin ziren da ze gertatu zen espetxe zaintzako epaitegi zentral bat antolatu zuten Madrilen, hain justu ere presoak ikasketak egiten zitulako edo hau edo bestea, lortzitzaken hobekuntza bertan bera usteko eta zigorra luzatu egiteko. Baina asuntoa da, hori baino larriagoa, 2006an Parot doktrina famatua atera zuten. Zer egiten zuen Tribunal Gorenak, Espainiako Tribunal Gorenak, bertan bera usten zuen kontatzeko era, zigorra betetzearen kontatzeko era. Ordura arte kode penalak esaten zuen, zigorrik handienaren konputua egingo da, eta hortik kenduko dira, hobekuntzak eta da murriztu egingo da. Ez, kode penalak hortik aurrera, Parot doktrinarekin esan zuen, ez. Konputu osoa hartuko da, eta hortik bakarrik murriztuko dira, beraz, Parot izeneko batek adibidez, ezingo du sekula santan gartzelatik irten, ezta? Ordan, claro, hortik gogortu joan da oraindik ere gerota gehiago. Esan dugu 2011an etak bertan bera utzi zuela jarduera armatua. Handik 4 urtetara, dau ez du munduan inok ulertzen, betirako gartzela zigorra planteatu zen. Hau da, betirako gartzela zigorra praktikan. 2015an PP gobernuan zegoela, berriro ere reforma bat egin zen, eta dena da eta talako argudioak garai batean pairatu ditugunak indarrean jarri, eta gehiengo absoluta aprobetxatuz PPek, praktikan aukera eman zuen kode penalaren bitartez aldaketa horrekin betirako gartzela zigorrak bideratzeko. Gaur da eguna non jenteak hamarkadak eta hamarkadak daramatzan
gartzelan, eta oraindik ere, eta desagertu eta 25 urtetara, segitzen dute egoera horretan, ez da? Orduan, hor dago kontradizio nabarmen bat, alde batetik, eta hor ikusten da, ez da, jendearen borondatea alderdia baino garatago, Euskal Herriko, Kataluniako eta Estatuko, hainbat jende dator hona, eta eskatzen du koherentziaz jokatzea, eta preso politiko euskaldunei ez jartzea, salbuespen egoera berezi gartzelatan da estatua gerota gogorrago jokatzen. Nik uste kontradizio hori onartezina da. Eta horrek indikatzen du fondoko arazo bat dagoela hemen. Politikoa, arazo politikoa. Estatuak irizpide politiko maltzurrak erabiltzen dituela, euskal preso politikoen egoera hori luzatzeko. Estatu ere zer osatzen duen hori ere galdera interesgarria da. Akaso, gobernagarritasun orekak izaten direlako, baina gero benetan norrote da, auzitegietan agintean dena, norrote da auzibideak sortzen eta legeak gogortzeko presio egiten duena, askotan diru publikoa baliatutako, funtsen oinarritutako hainbat erakundetzere izaten direlako. Tira, bide horretan ikusten duzue Joseba Azkarraga, BOH, erdi-erdian azken urteetan sare herritarraren sustatzaile nagusi edo behintzat aurpegi ezagunenak izan direla, hainbat eta hainbat ordezkari lagun dituztela, pankarta aurrean, eta atzealdean berriz milaka eta milaka lagun ikusten duzue, aurrera begira gainera, behin betiko dioen leloa, eskuartean duten gazte horien inguruko bazterretan oraindik ere milaka izango direlako autonomia kale horretan, eta Bilboko udaletxeko oholtza horretara bidean oraindik ere egingo dituzten metro horietan zehar batuko zaizkien herritar guztiak. Aipatzen genuen Iruñe gaur goizean hainbat izan direla, urteroko hitzordu horrekin bat egin dutenak, gazte belaunaldiek ere zer esan hitzordu honi ere zukua ateratzeko gaitasun ere izan dutela, akaso aurretik zetozen belaunaldi segida emanez, baina hotzean begiratuta, deigarria da, urte luzez errepikatu den hitzordu honek esaten dute, azkena izango den horretan, ez du itxurarik, baina premia, behintzat, akaso inoiz baino gehiago ere, baduela esan genezake bagaudela alako egoera berezi batean, teinkatu daitekena, akaso estatuan ere, Katalunian, zer gertatu den azken urteetan, preso politikoaren izaera edota salbuespen politikak bertan bera ustearen behar hori inoiz baino babestu haua esan genezake gure garaietan pixka bat atzera begira jarrita. Bai, nik uste dut ere gertatzen dela gu bion generazioak ez, bai pairatu duela beste nolabait olako jazarpen politiko bat, ez, sarekada egon diren sarekada guztiekin, gazte antolakundeak nola saiatu diren deusestatzen eta desagerrarazten, eta bueno, hementxe dago emaitza kontua da ere, nola komunikatu eta nola jakinarazi ez, gu baino gazteagoak diren eta egoera hori bizi izan ez duten hoiei gertatutakoa eta gaur egun gertatzen dena, ez? Eta zergatik den garrantzitsua, adibidez gaur hemen egotea. Eta aurrekoan ikusten egon nintzen YouTubeen Klak Gazte proiektu komunikatiboan badute podcast moduko bat, uste dut deitzen dela Gure Garaian, eta hor egin zioten elkarrizketa Maili Quintanari dela izandakoa motxiladun ume eta gaztea, bai bere gurasoak preso egonda, baina baita ere lehenago IES-ean egonda, eta iruditzen zait askotan ez ditugula historia horiek ezagutzen eta oso garrantzitsuak direla, bereziki gaur egungo nerabe eta gazteekin konektatzeko edo behintzat errealitate bat ezagutarazteko, ze aipatzen zen min hori sendatzarena, eta nik uste dut badaudela min hori alorez berdinetan, ez? Judiziala, soziala, politikoa, eta uste dut ere hor badagola gauza oso garrantzitsu bat dela min emozional hori, ez? Bai familietan eta baita jazarpen hau maila ezberdinetan jasan duten dugun gizarte honetan. Eta uste dut kontuan izan beharrekoa dela. Kontuan hartzekoa, eta zentzurretan gainera ez dugu aztuko, salbuespen legedi hau espetxeetan bai,
zalantzarik ez da horretan, baina espetxe horri ihes egiten edota torturei ihes egiten gerta daiteken hauzerik okerrenetik ere ihes egin behar horretan gainera, erbesteak ere familia asko hausi edo eragin dituela, horretan ere motxiladun aurrak akaso ahaztu egin ditugu, beste kontinenteetara barreiatutako aur horiek ezenolako bizimodua izan duten, duela hamarkada batzu gainera, hegaldi bat hartzea etzen, gaur egun bezalaxe, ez zegoen WhatsAppik, ez zegoen ohiko telefono deirik, eta hori ere bateko inkomunikazio eta isolamendu ere bada, hori ere ez dugu aztuk, eta Miren Azkarateren liburu ere horretan bada lekuko interesgarri, beraz, tira. Ez ditugu hauztuko gainera, errealitate ezberdin horiek, salbuespen politika honek izan dituen adar guzti horiek. Goazen Bilboko kaleetara, behin betiko leio zabal horretan ikus genezakena, berriz ere berreskuratuko dugu zuzeneko irudi hori, behin betiko dioen oial handi horrek daramalako manifestazioaren burua, eta ikus dezakezuen bezalaxe, txalo artean, ikingo dizkio lehen metroei, eta aipatzen genituen motxiladun belaunaldi ezberdinak, esan genezake Euskal jendarteak baduela, zama bat horretan, eta motxila hori ere nahiko konpartitua izan dela, naiz eta lehen personan asko izan den kolpatu dena eta eragindako kalteare itzela izan da. Ekonomikoki kontabilizatzen hasita izugarrizkoa ez bakarrik kilometro kopuruagatik, baizik eta kilometro horiek eginarazteak eragin duen kalte horrek ere ordaina izango balu, zero askotaz arituko ginateke eta oso edatua egongo litzateken kalte ordain hori. Akaso, guardiazilari ere, hori ere kontabilizatu beharko litzaioke. Tira, gaurko manifestazio honetan joaldunak buruan, beste behin ere, eta ikusi ditugu euskal mitologiaren personaia batzuk ere, bai? Tira, gaurko hitzorduak badu helburu bat, eta bada mezu baikor eta atsegin hori ere zabaltzea eta itxaropen hori edatzea, energia onak, emaitza onak ekarriko dituen horretan. Iruña, nola ikusten duzu? Bat egiten duzu horrekin? Bai, nik uste dut, eta aipatu duzu behin baino gehiagotan aurtengo manifestazioaren leloa, eta iruditzen zait oso ongi aukeratua, eta behin betiko punto. Eta punto hori badirudi ez, baina simbolikoki ere badu nik uste dut zer esana, ez? Como, jazta, onaino. Osea, behin betiko esaten dugunean, onaino. Hori akaso, ni tarteko tzat nagoela, koan nago, neure buru hor kokatzen dut, baina badakit gaur egun aipatu dugu, orain urte batzuk ez zegoela WhatsAppik edo eta bestelako komunikazio kanalik, baina egia da mezuak idazterako orduan, zenbaitzuk oso ohikotzat jo dezakegu puntu hori bukaeran, baina belaunaldi berrientzako puntua jartzeak pisu handia jartzen dio elkarrizketa bati amaiera emanez edo egoera bati amaiera emanez, ezta? Orduan, Iruñek aipatzen duen zentzurretan behin betiko puntua ondo jarria eta hala izan dadila. Edo zein kasutan, gaurko Bilboko plato honetan, zuzeneko honi jarraipena ematen ari gatzaion honetan, tira, hainbat kontu ekarren egen izkizueke, manifestazioaren burua ikusten dugu, leio zabalean, lankideko okerrekorik ez badidate esaten behintzat, kalean dabiltzan Euskaldun hainbaten zuzeneko hautsa ere jasotzeko aukera izan du Hamaika Telebistak, ez dakit eskura dugun, hori berreskuratu genezaken, ala baldin bada, Bilboko kaleetara joko dugu segidan. Urtero, manifestazio hontara urtero etortzen gera. Eta gero batzuetan ere baldin badaude solako zeo zer, etortzen gera bai. Azkenean urteroko hitzordua dugu, hemen elkartzia Bilbon, badelako garaia Euskal preso politiko guztiak etxerat
eskuratzeko eta hori eskatzera heldu gira urtero bezala. Ez gehiago da urteroko zita lehen aldia baino, bai, azkenean hori familiarekin betidanik izan dute etortzeko itura eta orain lagunekin, ez, eta kuriosoa da niretzako pixka bat atzera begiratua eta egitea eta ikustean nola bizi izan duen txikitatik, ez nola joan naizen urtero konturatzen gehiago zergatik gauden hemen. Ondiokan falta diaz eta indakuak dauke, hasi ezke libre egoteko ordua da. Ondino batzuk falta diri, teorizian txinego milokoen jente pilo bat, eta komeni da aldien eta azkarren bueltan etorten badire. Ia da presoen problematika agian gehiago lotzen dugula aurreko ziklo politikoarekin eta aurreko belaunaldiekin, baina nik uste hain zuzen badaudela gure belaunaldian jendea pairatu duena hori beste era batean, ez deno pairatu dugu, baina batzuek esaterako motxiladun umeek edo zenideak edo hurbilekoak izan dituztenak kartzelan, beste era batean pairatu dute, ez, eta uste dut ari dela gero eta gehiago zabaltzen asmo bat ahots horiei ere emateko tokia eta beste era batzuetatik ikusteko nola eragin digun gatazkak, ez? Orduan horretarako ere entzuteko gogoz. Ikusten duzu, zuzeneko irudiak eta kaleko ahots horren bilduma, lankidei eskerrak emango dizkiegu hemendik noski baietz, goazen autonomia horretara, kalean barrena honezkero zabalburura bidea hartu duelako, Euskal Presoen salbuespen legedia hori, behin betiko puntu, bertan beran gera dadin, honezkero, milaka direlako, gaurko deialdiari batu zaizkion Euskal hiritarrak eta esango dugu, Bilbon bildu direla 100.000, baina hainbat izango dira, arrazoi ezberdingatik bertan egoteko aukerarik ez dutenak, izan etxean geratu behar izan duzuenak, eta baita egoitzetan, erietxeetan, espetxeetan noski, eta gaurko egun honetan, gure aletxoa, geure zerbitzu eta misio publiko hau Euskal jendartarentzako halako hitzordu garrantzitsua izan da, honek ere bere tokia izan dezan telebistan eta uinetan. Horretan ari garren bitartean, kaleko ahotsa berreskuratu dugu, baina datuak ere berreskuratu nahiko genituzke Lene Karmelorekin halako ibilbide historikoa egin dugu, baina lankideek bertara eramateko aukera baldin badute, datuen bildumara ekarri nahiko genizueke, ze garrantzitsua da une honetan geure mapa hori Euskal Herriari dagokionean ze puntutan dagoen jakitea, zifra horiek deigarria den egoera bat marrazten dutelako ustez, konpondutzat beharko lukeen auzi bat ikusten dela, erdibidean dagoela, baina erdibidean egoteak ez du esan nahi erdi konpondua dagoenik, baizik eta ez dagoela konponduta, eta gaurko mezu edo helburu eta mahai gainean jartzen den eskakizuna horixe da hain zuzen ere.
Badirudi, 750 datu edo zifra hori 2008an goia jota, baina presoko purua nolabait murrizten joan denean paradoxikoki baldintzak gogortzen joan dira. Alegia, kopuruak behera egin du, baina kopuru hori murrizteko probabilidadeak gora behera egin du, hobe esan da, eta horren ondorioa da, nolabaiteko luzapen bat, artifiziala den luzapen bat gertatzen ari dela auzi honetan, eta gradu festa hori aipatzen dugunean, badela, azken batean, kasi bete ezin daitezke nolabaiteko baldintza sorta bat ezartzea, edota oso gauza edo egoera estu bat ezartzea, espetxean bertan etengabe, egon gabe ere, preso egoteko modua urte gehiagotan luzatzen. Ez dakit ondo azaldu dudan, baina azken batean, 24 orduz, espetxe batean egon gabe, aste osoa pasa dezakezu preso, naiz eta ordu batzuz lanera ateratzeko baimena izan. Ezta hori bizi arteko zigor bat luzatzea da, nolabait ere kamuflatuta, ez dakit bat zatozten ondorio honekin, Carmelo, Iruñe? Begira, ni nahiko nuke maigainera ekarri, azken aldian edatu den pentsamendu bat da zuzena estena, ez da gure artean. Esaten da, esan hori da, bueno, claro, presoen egoera eta oso baldintzago horretan dago, batez ere eskuinat eskuin muturra Espainian oso jarrera bortitzetan dagoelako, ez da, hau da, PP, Vox, eta bat. Baina apurka, Espainiako gobernu eta alderdi progresistekin asuntoa baretzen ari da. Bueno, hori ez da horrela, eta datuek frogatzen dut, eta datu batzuk emango ditut, ez da, azken urtetakoa begira. Hemen egon dira bi ministro bereziki gogorrak eta latzak izan direnak euskal preso politikoekin, eta neurri oso bortitzak hartu dituztenak. Bata da Pérez Rubalcaba. Gogoratuko duzue, hautere handiko ministroa zen Madrilen, barne ministroa, da Pérez Rubalcabak 2008 urtean, hau da, ez da horren beste, ez da, bera gerora hil zen da bar, baina, esan edu bakea eman zigun, baina lehenago epelak egin zituen euskal presoen kontra, ez da, berak esan zuen modu publikoan, gartzela politika erabili egingo zuela gobernu Espainiarrak, PSOE-ren gobernu Espainiarrak, hain justu ere motivazio politikoekin. Eta bi urte lehenago, Juan Fernando López Aguilar, ez dakit izena ezaguna egiten zaizuen, esango dizuet, hau zen PSOE-ren justizia ministroa, eta halakoa bota zuen 2006 paro doktrinaren urtea, ez da, esan zuen begira. Hemen preso batzuk, klaro, legea aplikatuz eta gartzelatik irten daitezke, baina gure ustez elirateke irten beharko. Orduan zein ingo dugu, imputazio berria fabrikatu egingo ditugu presoien kontra. Esan behar da hori, PSOE-ko justizia ministro batek. Claro, norbaitek esango dit, bueno, baina hori joan dako urtea dira. Ez parkatu. Fiskaltza, Madrilen, gobernuaren menpeko instituzioa da fiskaltza. Hau da, lotura hierarkiko bat dauka gobernuarekin, momentuko gobernuarekin, hau da, PSOE-ko, une honetan PSOE-ko gobernuekin. Bueno, fiskaltzak, hain zuzen, espetxe zaintzako epaitegi zentraleko fiskaltzak batetik, eta entzutegi nazionala deitzen duten fiskaltzak, errekurritu egiten ditu orain, behin eta berriro, euskal preso politikoei dagozkien 3. graduak eta behin-behineko askatasunak. Eta pasadan urtean, 2024ko udaberrian kasu oso larria gertatu zen, hain justu ere, Basaurin zegoen, preso batekin, Juan Carlos Subijana, gaizori zegoen, arnaz hartzeko makina bat berzuen da bar, halako batean, esaten diote, bueno, joan zaitez etxera 3. graduarekin, eta fiskalak, hau da, PSOE-ren gobernuaren funtzionarioak errekurritu egin zuen da berriro ere gartzelara sartu zuten. Ordan, une honetan preso gehiago ez badago, preso guztiak ez badaude gartzelan praktikan, da PSOE-ren mende dauden fiskalak errekurritu egiten dutelako behin eta berriro. Ordan, hemen ze gertatzen da? Partidu baten edo bestearen politika da? Ez, estatu politika da. Eta galdera da, hau da larria, zergatik mantentzen du Estatu Espainiarrak bai PSOE-ren gobernuarekin, bai PP-ren gobernuekin
mantentzen du politika hori. Txantaia politiko bat egiteko modua. Txantaia antidemokratikoa. Zer nahi du baldintzatu? Hain zuzen ere Euskaldunok Madrileko gobernuekiko daukagun jarrera. Hau da, nahi du nolabait esan saldu gobernuekiko elkarlana eta kolaborazio horren truke, eta mantendu egiten du hori. Hau larria da esatea, baina horrela da, bestela ezin da ulertu eta desagertu, eta hainbat urtetara oraindik orain, 122 euskal preso, eta beste 10 piku deportatu egotea euskal jendearen artean. Ez da hori da egoera. Urteak aintzat hartuta, oraindik ere pisu gehiago du, halako behin betiko neurri erabaki garriak hartzeko premia hori, honezkero, mundu mailan ere, eta baita Europan ere, halako aurrekari gutxi dagoelako, ez baldin bada, muturreko egoeran dauden, estatuetan dagoen legedia gogorra tartean, Europan bertan, behintzat ez da ez, hau ohiko egoera bat, eta heldulekuren bateria izan barko luke. Hori buruz ere galdetuko dizugu aurrerago, Carmelo, Europan zuk esperientzia baduzulako, edozein kasutan Zabalburura goaz, badakizue, hitzordu honek bere ohitura propioak garatu dituela azken urteotan, eta Zabalburun hitzordua izaten dela, deklarazioen adierazpenen une izaten da, kasu honetan, antolatzaileena sare herritarrarena, Begoatxak eta Joseba Azkarragak hitza hartuko dutelako. Halako geldialdi bat egiten ari dira, eta azalduko dizugu, kazetariok badakigu, une hau zertarako baliatzen den, ikusten duzue, atzealde horretan, kalea lepo beteta dagoela, autonomia lepo beteta dagoela, eta kameraren atzealde horretan daudela, hainbat edabidetako langile grafikoak, kazetari grafikoak, kameralariak, argazkilariak, eta zorionez mundu mailako edabideetarako argazkiak eta irudiak aterako dituzten hainbat eta hainbat langilekide, eta esango dizuegu zorionez gaurko irudi honek beste urte batez mai gainean eta frogatutzat utziko duela Euskal Jendarteak eskakizun honekin bat egiten duela, eta batek esango du Euskal Jendartearen ordezkaritza izateko akaso milaka batzu gehiago izan barko lukete. Tira, hauteskundetako emaitzak aintzat hartuta, gaurko aldarrikapenarekin bat egiten duten sindikatuak aintzat hartuta, halako mobilizazio batera, mugitzeko gaitasuna duten hiritarrak aintzat hartuta, uste dugu, datu objektiboa badela esatea, Euskal Jendarteak bat egiten duela, behin betikoz, azken hamarkadetan zehar, ustez, demokrazia garai batez, transizio ondoreneko garai batez, amnistiaren legearen osteko garai honetan, ez dugu aztuko amnistiaren legea aplikatua izan dela, ez dela, ez gaurtza atzerritarra edota martzianoa, gertatu eta aplikatutako legeak izan direla, eta gaurkoz Euskal Jendarteak aurrera begira jartzeko eta bere bidea urratzeko eskubide osoz egin ahal izateko eskubidea baduela, eta bere buruari aitortzen diola, akaso, hori Madrilen, ez dakigu Moncloan bertan, akaso beste eraikin batzuetan ere, hori nabarmen nago, mai gainean utzi beharko litzateke. Tira, Joaldunak bidea urratzen, Euskal mitologiarena, Iruñe, une honetan ikusten irudi honi zenolako ze lerro buru jarriko zenioke, ze titular jarriko genioke. Euskal mitologia, Joaldunak, aurrean mundu osoko kameralariak, Euskaldunok badugu alako estilo propio, ezta? Ez dakite, zetaken ikuskizunarekin zer ikusia izan ote dezakeen, azken garaietan nahiko poetiko jarri garelako, ez? Urte batzuz, zemet kontu, akaso, balioa galduta, ez hau zarkitua da, atzerakoia, eta orain berriz, tira, ez dakite, zentzu zabal batean ezotze garen ari ahalduntzen, nafarrak zuek beti aurretik, edo? Bueno, denok dakigu, ez? Euskara dela lingua navarroruma. Orduan askotan azken urteetan ez euskararekin batera, ez euskararen erabilera eta hori sustatzea helburu eta horretaz jardu zuen ere Peio Reparazek Nafarroa arenan, eta iruditzen zait askotan azken urteetan desbideratu dela alde batetikan hizkuntza euskararen erabilera eta bestetikan euskal kultura eta doaz biak batera eta nola kultura batek ez eragiten duen herri baten izaeran, herri baten balioetan, eta iruditzen zait hor
zanpantzarrak, pertsonai mitologikoak egotea ere badela nolabait, gure herriak argi duela behin betiko erantzun bat eman behar dela, soluzio bat, eta iruditzen zait oso polita, ez? Egotea eta niri burura etortzen zait, ni txikian nintzen, baina Iruñan egon zirenean Gazteluko parkinaren kontrako manifestazio horietan, edota Euskal Jai Gaztetxearen desalojoaren kontrako manifestazio horietan ere nolako aniztasuna zegoen kolektibo ezberdinetan, eta gero ere uste dut gazteen kontrako sarekada handi bat egon zenean ere egon zela bobo bat oinutsik ibiltzen autonomia kale osoan zehar, eta iruditzen zait direla irudi oso klabeak, baina asko dutela esatekor atzean. Ederki, horre buruz baduzu galdetuko dizut ondoren, baina eten egingo dizudanez, ondoren galdetuko dizut, zabalburun zuzeneko irudiak ikusten ditugunez, aipatu dizuegu sareko ordezkarien eledunen txanda dela, jakinak dira, unezkero eskakizunak, baina une ofiziala oraintxe, begoatxa, sare herritarraren izenean. Nahi duzuenan, zuek esan eta prest zaudetenean, hasten naiz, Bueno, ikus dezakezuenez, milaka eta milaka jende bildu da gaur, Euskal Presoei aplikatzen zaien salbuespen neurrien amaiera eskatzeko. Gaurko edo aurtengo lema ikus dezakezuenez, behin betikoa da, behin betiko leloa, badelako garaia behin betiko konponbiderako, behin betiko gatazka superatzeko eta behin betiko elkarbizitzerako. Eta hori mediok, bai gu eta bai gaur hemen bildu den jente guztia, elkartu da esateko entzutegi nazionalari badela garaia legea bere horretan aplikatzeko inolako trikimailu eta azpijoko gabe, eta era berean, bai gu eta bai jende guztia bildu da Euskal Administrazioari, batez ere Euskal Administrazioko justizi zailburutzari eskatzeko gradu progresioak berake albidetzea eta zigorren arintzea edo zigorrak modu arin baten betetzeko aukerak ere albidetzea. Eta guzti hau lortu artean, behin betiko lortu artean, ez daukago inolako arazorik behin eta berriro gizartea, euskal gizartean mobilizatzeko. Eskerrik asko. Bueno, arratsaldeon, cuánta gente no puede estar equivocada, ¿no? Una vez más, estamos satisfechos porque son decenas y decenas de miles de personas las que se han concentrado en Bilbo reclamando derechos humanos, reclamando el fin de la vulneración de esos derechos que se aplican a los presos y presas vascos, bajo un lema que es behin betiko, ya vale, ya está bien, ya han cumplido suficiente. Hay que buscar soluciones que no están reñidas con el necesario respaldo y apoyo que tenemos que tener a todas las víctimas de las violencias que se han producido en este país. Esta gente, a través de SARE, hace dos llamamientos en concreto. Uno, a justicia española, fundamentalmente a la Audiencia Nacional. Hace 2 meses se aprobó la ley sobre el cómputo de penas, la modificación de la ley sobre el cómputo de penas. La Audiencia Nacional no puede perder más el tiempo. Durante los 10 años que ha durado esta ley, se ha hecho mucho daño. Ha habido más de 15 personas que han sufrido prisión por encima del tiempo permitido por las propias leyes. Lo que no puede hacer es seguir retrasando la aplicación de esta normativa, de esta ley aprobada en el Parlamento, porque el respeto a las leyes también les compete a ellos, sobre todo a los jueces, y no puede tardar en esa aplicación porque cada día que pasa es un día más que están cumpliendo además un número importante de presos y presas. Y por otro lado es un llamamiento también a la Administración Penitenciaria Vasca. La Administración Penitenciaria Vasca lleva un retraso considerable en las aplicaciones de las progresiones a tercer grado penitenciario. Los presos y presas tienen derecho al cumplimiento de la pena de unas formas diferentes a la de la prisión cerrada. Y eso está recogido en el modelo penitenciario vasco aprobado por el Parlamento. Lo que tienen que hacer es aplicar esas medidas de cumplimiento de las penas fuera de los muros de la prisión, como hace cualquier otro preso o presa de tipología diferente. Por lo tanto, es una exigencia también a la Administración Penitenciaria Vasca
para que apruebe terceros grados. En estos momentos habrá aproximadamente unos 49 presos y presas que por el tiempo cumplido podrían estar en tercer grado y no están. Por lo tanto, no estamos pidiendo nada que no esté recogido en la propia legislación y los reglamentos penitenciarios. Y con la satisfacción de decenas y decenas de miles de personas, volvemos a decir hoy que volveremos a convocar a la gente cuantas veces haga falta, porque estamos hablando de derechos, estamos hablando de derechos humanos, y hasta que no consigamos poner fin a esta situación, no vamos a parar. Y quiero insistir, esto no está reñido con el necesario respaldo que tenemos que trasladar a todas las víctimas de las violencias. Es que ricasco Joseba. Bueno, mila esker. Bego atxak hasieran, ondoren Joseba Azkarragak, eta zen olako lana duten bi bozeramailek urte guztiotan egindako lana, bere horretan segitzen dute aurrera noski baietz. Zer esan, argi eta garbi enplazamendua pilotan nonbait jarri dute, Carmelo epailei zuzenean, mesua igorri epailei, eta bide horretan parte hartzen duten, esan dezagun, teknikari publiko eta estatuko hainbat esku hartze, eta langile publiko asko badute alako erantzukizuna, naiz eta asko urteetako egitura politikoen ondotik autotutakoak izan. Bada, nolabaiteko ardura bat, Madril esaten dugunean, esate baterako edota gertuago, instituzio ezberdinak, eskuduntza ere, autonomia erkidego mailako ere bada, eta deigarria da Joseba Azkarraga, ez dugu baztuko, justizia sailburua izan zena, dela adierazpen hauek egiten dituena. Alegia, are pixu gehiago dute, zifra zehatza jarrita, ezta? Badira 59 persona eskubidedun, euskal hiritar, egun bat gehiago, gaur bertan, espetxean betetzen ari direna, bete behar ez dutenean, hau ez da ez edonolako marka, eta erantzunkizun hau, ez dakit baten batek bere gain hartzeko prestutasuna duen, ez dakit nola ikusten duzun? Bai, nik egi esateko orain oso argi ikusten dela, esango nuke, ez da, Bego Atzak eta Joseba Azkarragak argi hitz egin dute, baina beraien hitzek indar berezi bat hartzen dute, manifestazio jendetsu horren buruan egiten delako, ez da, deklarazioa orduan. Hemen ikusten da batetik lehen esan dugu, ez da, trabak eta txantaiak eta atzerapenak eta pausurik eman nahi ez izatea eta atzera pausuak egitea hori Madriletik dator. Eta dator bai PP-ren gobernuetatik, baina baita ere PSOE-ren gobernuetatik, hau da, Estatu Espainiarrak jartzen ditu trabak, oztopoak, ez du aurrera egin nahi eta izoztu nahi ditu gartzela egoera horiek, zigor igoera horiek eta bar. Aldiz, hemen ikusten da, Euskal Gizartean eta baita Kataluniaren laguntza esanguratzu hori ere hor dago, milaka eta milaka persona, hau da, nik esango nuke Euskal Gizarte osoaren ordezkaritza zabal batek nahi duela etorkizunera begiratu beste modu batez. Hau da, bakean, elkarbizitzan eta askatasunean antolatu hemen gizarte bizitza etorkizunean. Aukera badaudela horretarako. Nik uste dikotomia hori, kontradizio hori nabaria dela alako egunetan da gaur egun. Zer egin daiteke orduan? Bueno, nazioarteko instantzien apoioa batzutan adierazgarria izan da, polita izan da, interesgarria izan da, adibidez Parot doktrina famatua gertatu zenean, injustu ere Europara, giza eskubideen auzitegira instantzia egin zen, eta han irabazi egin zen, 2013an Parot doktrina bertan bera utzi beharrean sentitu ziren, hain justu ere, erabaki bat osoko plenoak eman zuelako Estatu Espainiarra zigortuz praktika horregatik eta bar. Baina gerora orain arazo larri bat daukagu. Gizarte globalean ze bilakaera daukagun, ezta? Hau da, Europako instantzia, giza eskubideen instantzia dago, eta gero nazio batuen erakundearen instantzia dago. Biaz ziren lehen bentsat instantzia interesgarri batzuk neutralizatzeko Estatu Espainiarraren jokabide atzerakoi eta errepresibo hori. Ze gertatu da mundu global honetan? Nazioarteko instantzia horiek boterea galdu egin dutela, baztertua dira. Gaur egun pentsasazu Gazako gatazka nola dagoen, edota beste hainbat gatazka gerra ireki planteatu dira, eta nola Netanyahu bat
nazioarteko justiziak zigortua eta atxiloketa agindu bat daukana, baina babestua den nazioarte mailan estatu indartsuengatik eta nazioarteko instantzia juridikoek ez dute indarri praktikan hori egiteko. Ordan hor arazoa daukagu. Ordan non dago motorra? Benetan euskal gizartean. Nik hemen ikusten dut benetako motor iaia bakarra egoera aldatzeko. Zer behar dugu? Geuk antolatu gure justizia sistema propioa, geure kultura, eta behar bada mitoaroa erreferentzia bat izan daiteke aurrera begira modernizatzeko gure nortasun hori, han izan zen, Iruñan, ostiralean, pasadan asteko ostiralean, mitoaroan, eta benetan oso esperientzia izugarria izan zen. Da nik uste geure gizartera Euskal Herri osoko jendartera begiratu beharko dugu benetako motor bezala. Ezin dugu Madridetik zer espero, eta nazioartetik tamalez erabaki instantziak nahiko ahulduta aurkitzen dira une honetan. Aipatzen zizun, Carmelok, mitoaren referentzia hori, nola ikusten duzu, enplazamendu egin dizu? Bai, nik uste dut aukera polita dela bereziki geure buruak ere kokatzeko, ez? Iruditzen zait askotan, eta gainera Benito Lertxundik ere aurreko astean aipatu zuen, ez? Folklorismo horretan erortzarena, eta nik TikToken egunero ikusten dut nola nerabeak gerturatzen eta gazteak gerturatzen diren folklorismo horretatik eta ez euskararen kasuan erabili behar dugu. Gauza bat da, ez da gure altxorra, ez? Honintzen behitak askotan aipatu duen gauza bat da, ez da gure altxorra erabili behar dugu. Orduan, nik ere eta pixkat Carmelok lehen esandakoari helduta, nik uste dut Madriletik argi dago ezin dugula ezer espero, ez? Komunikazioan asko esaten da eta garrantzi handia ematen zaio nola esaten diren gauzei, eta askotan entzun dugu PP esaten todeseta, ez dizuet esango Nafarroan ere nolakoak entzun behar izan ditugun eta entzun behar ditugun oraindikan orain tarteka, baina badaude moduak esateko todes eta izan daitekeela zuzenean, ez? Hor igotzen direnean kongresura edo prentsa aurrekoetan agertzen direnean, baina baita ere Carmelok aipatu dituen neurrien bitartez. Horrela ere esan daiteke eta argi uzten da, oraindikan diskurtsiboki hori eta horrek pisu handia duela euren programetan eta euren egunerokotasun horretan. Kontua da hori desagertzen denean zer egingo duten. Hala izango da. Ohiturak aipatzen ditugulako, urteroko hitzordu hau ohitura dugu, baina zoritxarrez beste ohitura batzuk oso sustraituta daude, besteak beste euskal usaina edo euskal zerikusia, euskal izaerarekin edo zein lotura duen guztiari egurra ematea, badelako azken batean eraikitako sistematizazio guzti honen helburua, garai ezberdinetan, forma ezberdinak hartuta, baina espetxeare beti ere erdigunean tresna boteretsua izan delako baldintzatzeko, zigortzeko, eta ez bakarrik preso dagoen hori zigortzeko, baizik eta bere inguru guztia ere baldintzatu eta zuzenan zigortzeko. Tira, segi dezagun, goazen Bilboko kaleetara eta Zabalburu atzean utzita, honezkero udaletxera gerturatzen ere bai, lankideak gure esker onak berriz ere plato honetatik, kalean zuzeneko bidali berezi, lanetan dabiltzanei, ok errespaldin bagara, Bilboko udaletxe aldera joatekotan bagara, Irati Alvarez lankidea bertan dugulako zain, beste aldean, lankideek esango diguten, noiz dugun prest konexio hori, eta badirudi, bagoazela udaletxe aldera, esango digute, eta bien bitartean bestela, Irati Alvarez berehalakoan izango dugu, ez dugu ahaztuko gaurko egun honetan, mobilizazio honen amaiera, Bilboko udaletxean bertan izango dela azken ekitaldi hori, Irati Alvarez aurrera, zurea da hitza. Arratsaldeon guztioi, hemen gaude udaletxe aurrean, oraindik manifestazioa ez da iritsi, baina alare goizetik ikusi dugu jendetza Bilbora hurbiltzen, denak mobilizazioan parte hartzeko asmoz, adin guztietako jendea ikusi dugu, haurtxoak gurasoekin, gazteak, betidanik mobilizazioan izan den jendea ere, eta entzun dira lehenengo adierazpenak eta laster izango ditugu gehiago. Laster gara bueltan, ea berri gehiago dugun.
Ba, laxe, Irati Albarezi, eskerrak emango dizkiogu eta esan dizugu gaurko egun honetan zehar, Hamaikako lantaldea, lantalde zabala gainera, Hamaikako komunitatea honetara gabiltzalako eta zer esan, Bilboko kaletako jendetza hori antzeman da, pentsatu nahi dugu, pantailaz bestalde ere, beste horren bestere izango zaretela, tira, audientzia datu hauek ere, eraman gaitzatela, gu geu ere aurrera, tira, zabalburuko adierazpenak entzun ditugu lehen, eta mahai gainean jarretako eskakizuna behin betiko bai puntu horrekin, baina behin betiko baina neurri zehatzak ere bai. Eta zentzu horretan, lehen aipatzen genuen, eskuduntza, dantza egon dela, eskuduntza dantza horrek ere, nora eraman gote gaituen, begoatxari galdetzen genion. Aste honetan, sarri-sarri itxuraz, hemen kristo guztiak dantzatu duela, baina dantza horretan segitzeko prest ote dauden, baita legebiltzarrean ere, baita jaurlaritzan ere, aintzat hartuta, egun, besteak beste, Eusko Alderdi Jeltzaletik Alderdi Sozialistara, aldatu dela, baita eskuduntza hori ere, garai berri eta gertuko horietan, neurriak eta emaitzak ere antzemateko aukera ote dugun. Gaurko egun honetan zehar ordezkaritza zabalak bat egin du eta besteak beste egia da, ELA eta LAB sindikatutako ordezkariak entzun ditugu, baina jakina da urteotan zehar Euskal Herrian ordezkaritza duten beste sindikatuek, kasu honetan Euskal Herriari dagokionean, estatu mailako sindikatuek, Euskal Herrian ordezkaritza duten horiek ere nolabait bat egin dutela auzi honekin, eta zer esan, Nafarroan akaso, oraindik ere ez da hori hainbeste antzematen, badirudi horreren muga badagoela, estatuko ordezkari diren alderdietako eta sindikatuen kasuan, baina esan genezake, bozgorailu honekin ere bat egiten dela eta Nafar jendarteak ere zentzu horretan sare herritarrak antolatutako mobilizazio horietan Iruñean toki izan dutenak normalki hori erakutsi dutela, ezta? Bai, nik uste dut aipatu dugula, ez? Euskal jendarteak eta kasu horretan Nafar jendarteak baduela nolabaiteko identitatea eta pixua eta gogoak konponbide bat emateko. Ikusi beharko dugu, azkenean Nafarroan egoera ere bestelakoa da, egia da azken urteetan aurrera pauso oso interesgarriak egin direla alor ezberdinetan, eta ikusi beharko dugu ere presoen alorrean ere zer nolako aurrera pausoak egiten diren. Hor niretzat aipatzekoa da torturatuen sarearekin egin den errekonozimendu lan hori eta aitortza lan hori uste dut aurrera pauso oso interesgarriak egin direla alor horretan eta ikusi beharko dugu zeintzuk diren hurrengo pausoak eta nola ez presoak ez ahaztea bidean, ez? Askotan entzun izan dugula Euskal Herrian mailan askotan instituzioetara sartu garenean nolabait esatearren albo batera utzi den afera dela. Ez zentzu horretan aipatu duzu, gakoa ere bada, torturatuen sareak nolabait gizartean mahai gainean jartzen duen afera, espetxea eta tortura sistematikoa, tortura ohiko bilakatutako baliabidea bera, estuki, elkarri helduta daudela, eta hori ere ez da ahaztekoa. Ez soilik errugabea den hori espetxeratua izateko bidea ere ekarri duela, baizik eta zuzenean, eman zaiola erabilera, besteak beste zigortzeko, ezta? Espetxeari nolabaiteko gehigarri bat, ez? Aurre gehigarri bat, eta hori ere kudeatzen zaila izan dela, akaso urteetan ez duena toki handirik izan, eta hori ere nolabait sendatzeko bidea edo zirrikitu ere zabaldu dena. Deigarria, besteak beste legebiltzarrean bertan, Nafarroko parlamentuan egindako aitortza, uste dut, zentzu horretan, Nafarroa egin batean urrats bat aurretik dagoela esan genezakela. Bai, eta iruditzen zaitor badagoela plataforma lan handia eta lanitzela egiten, eta iruditzen zait oso lehen aipatu dut, ez? Min hori, existitzen den min hori alorez berdinetatik landu behar dela eta horietako bat zela emozionala, eta uste dut, kasu honetan badagoela gauza asko lantzekoa, askotan ez zaiola garrantzi handia eman, ez alor emozional eta pertsonal horri,
Eta iruditzen zaitela oso interesgarria bereziki garai honetan osasun mentalarekin lotutako gaiei kabida handiago ematen zaionean, azkenean zuzeneko eragina izan du, bai gerora torturak jasan eta gero kartzelaratuak izan direnak, zein ez. Ze berriro hartuko dut gazte sarekadetan atxilotutako gazteak, ni Baraingoa naiz, eta ia sarekade guztietan egon dira atxilotuak gure herrian, eta batzuk gazte asanbladakoak izatagatik, eta pasatu ziren 5 egun, egurtu eta etxera. Zoritxarrez, halako egoerak normalizatuak izan dira, zer esango dugu, gure garaia ez, 80. hamarkadaz ari gara, 2000-garrenaz transizio aurreko garai batzuri ere, nola baiteko oroitzapena ere, ekarriko zion guraso bat baina gehiagori pentsatuaz, historia nola bait errepikatzen ez ari ote zen, eta gaur gaurkoz ikusita espetxe zigorrak zebundutaraino heldu diren, ez du, zenbidea handirik transizio aurreko salbuespen estatu bateko egoerari dagokionean naiz eta ustez oso garai moderno eta cooletan bizitzen ari garen. Zentzu horretan, Iruñe, ez dakit zer egitu nahi duzun, zen Nafarroan segitzen dut atortxurare gerturatzeko asmoa nuen, baina azken hitz hori. Bai, ez, aipatu dugula eta azkenean askotan torturak lortzen ditugu, tortura fisiko edo psikologiko zuzenean atxiloketa prozesua ematen zen momentuan gauzatzen zirenak, baina iruditzen zait eta gazteen alorrera zuzenduta zerrenda beltzekin gertatu zena, ez? Ja, zenekienean zerrenda beltzan zure izena zegoela edo zure gertuko norbaiten izena zegoela, ja, osea, alertarekin bizi zinenean. Noiz tokatuko zitzaizun, eta ea bertan izena zegoenaren ondoren ea zuri ezote zitzaizun egokituko. Ikusten duzue, gaurko arratsalde honetan, ez dela ez, manifestazio soil bat hau, baizik eta herri baten historiaren pasarte garrantzitsuenekin lotuta dauden oinarrizko eskabideak eta eskubideen errespetuaren aldarrikapena direla, gaurkoan protagonista, eta zuzeneko irudi horietan ikus dezakegunez joaldunek, mitoaroak, gaurko Bilboko kaleetako aurrealde horretako manifestazio buruak honezkero udaletxea daster gertu ikusmiran ere izango duela eta ekitaldia, gaurko ekitaldi nagusi hori ere gertu izango dela. Edozein kasutan ikusten dugu, ezagik ikusten dituzun irudiok, baina gaurko argazki esango dugu atsegin horiek badituela helburu baita ere, sare herritarrak esan dizuegu, badela halako espiritu atsegin baikor hori ere, badela gaurko helburu nolabait aurrera begira eta argi izpiekin osatutako aldarrikapena izatea izan delako, besteak beste sare herritarraren helburua azken urteotan nolabait garain ilun horiek edo ezarritako iluntasun horren aurrean argi hori pixkanaka piztutzeko giltzare erabili izan dute urte batzuetan batira. Hori ere nolabait piztutzeko asmotan, Carmelo, zerbait erantzineko zenioke azken urtetako aipamen hori? Bai, dudarik gabe. Nik uste dut jende askok ez duela ulertuko, ez da hainbeste urteetan behin da berriro errepikatu, luzatu, eta beste garai batean bizi behar ginela pentsatzen genuenean, oraindik orain ere, 100 gora preso politiko, gartzelak, torturak, eta bar luzatzea, ez da. Eta jende asko behar bada Euskal Herritik kanpo ez du ulertuko, eta Euskaldun hauek nola pairatzen dute, nola aguantatzen dute hori guztia, nola dute humorea oraindik orain ikusten dugu moduan manifestazio alaiak egiteko, ez da, urtero, urtarrilero, eta bar. Nik uste dut hori adibidez gartzelan egon denak tokatu zaigu eta egon garenok badakigu nola den.
edota alako tortura pairatu direnean, edota zuk ondo esaten zenuen bezala gazte jentearen artean alako jasarpena, ez da, sakana dauka buruan, altzazu dauka buruan, jasarpen hori kolektiboa ere, lusatua ere izan da, batzutan terrorifikoa izan da. Eta nola dago morala eta indarra hori gainditzeko, nik uste dut elementua dagoela, da gizartearen besarkada sentitzea. Jendarteak, euskal jendarteak egundoko besarkada eman digu gartzela barruan geunden hori, errepresioa jasaten dugun hori, da horrek lagundu digu ikaragarri. Claro, egia da, beste aukera bat posiblea zela, adibidez Irlandan gertatu zena. Irlandan, urte larriak izan ziren eta ira eta Londreseko gobernua eta parakaidistak sartutan bertan eta bar, eta urte horiek terribleak izan ziren, baina gero bide bat zabaldu zuten, ez da, akordio politikoa egiteko, eta akordio politikoaren oinarria jarri ziren, eta momentu batetik aurrera Irlandako borrokalariek ikusi zuten bide bat zabal zitekela autodeterminazioa praktikatzeko eta Irlanda osoa ere batzeko, eta hori irekita dagoela. Euskal Herriari eta Kataluniari ez diote aukera hori eman. Estatuak ez dio aukera hori eman, da ez dio ematen une honetan ere. Ze, klaro, guari gara orain euskal preso ez, baina begira dezagun Kataluniara, ez da, Katalunian zabaldu zen, baketsua eta demokratikoa zen bide bat, eta begira nolako erreakzioa izan zuen estatuak. Eta gerora ez du jakin gai hori konpontzen. Oraindik orain Kataluniako jentea dago epaite, atzerrian batzuk, Puigdemont bera eta bere taldea, epaitegien mende, zigortuta, gartzelan, eta bar, eta bar. Eta hor ez da etaren aitzakirik egon, ez da. Ordan, Estatu Espainiarra benetan agertzen duena da, oraindik orain, ez duela ahalmenik bide politikoak, bide demokratikoak egiteko. Hor esaten da transizioa. Nik usteo konzeptu hori aldatu behar dugula. Orain esaten dute, 50 urte dira, edo izango dira Franco hil zela. Hor ez da egon transizio horik, egon da transakzio bat, hori diferentea da. Hau da, frankismotik transakzio bat egon da, eta Estatu Espainiarrak hartu eta bereganatu egin ditu Franco berak emandako hainbat elementu oinarrizko justizia sistema, sistema represiboa, militarra, monarkia, eta goiti berako gizarte bat oso itxia eta oso atzerakoia. Hain da holase, etorkizun hurbilean ikus daiteke aukera gobernu aldaketa bat egin da oraindik ere eskuina eta eskuin muturra ailegatzea gobernura, ezta? Hori da estatua benetan frankismoarekiko transakzio estatu bat delako eta ez transizio demokratiko bat. Orduan, elementu hauek sakon aztertu behar ditugu euskaldunok. Umorea badugu, indarra badugu, baina ezin dugu etengabe horrela jarraitu urtero. Zer behar dugu? Geuk antolatu geure sistema. Klar, gartzelak esaten da, transferentzia egon da. Ez da egon transferentziari. Transferitu egin dira eraikuntzak. Baina gartzela politika, justizia politika, bai presoekiko eta bai euskararekiko, Nafarroan, hemen, estatuko epaileek zuzentzen dute, eta estatua bera gobernua zuzentzen du Madriletik, eta begira nola gabiltza. Ezin dugu euskara eskatu, Euskal Herrian lan egin behar duten funtzionario publikoen postutarako, baina zer da hori. Euskal Herrian ezin da euskararik eskatu, funtzio publiko egin behar duen jentearentzat Madrileko epaileek ez digutelako usten. Hor dago benetako arazoa. Hor, apunte interesgarriari da egiten Carmelo Landa zuzen ere, badiru delako auzi isolatu bat dela batzuetan, sare herritarrak egia da auzi honi heltzen diola, baina egia da salbuespen legedia horrek euskal jendartearen egunerokoa baldintzatzen duela, gordinki kasu batzuetan, presoen auzian esate baterako, baina oro har eskubideak urratuta dauzkala nazio gisa, eta hori eguneroko ariketa txikienean gertatzen da, egia da, ogasunak badauzkagula, lurraldeka, geure sosak ordentzen ditugula, baina sosa horiek ere egiten duten zirkuitua, Madrilera buelta, ez dakizuela oso ondo, ustez udal inbertsio izango den, autonomikoa, abiadura handiko trenera joango den, ez dakit, gutxi erabakitzen dugu, erabaki beharko genuken guzti horretarako, eta kasunetan eskuduntzak ere erdian daude.
zentzu horretan, Iruñe, zerbait erantzi nahi duzu? Erantzi nahiko nuke eta uste dut askotan ahazten dugula aipatu duzu ez, zenolako umorea eta postasuna eta pixkat bisitasuna, eta iruditzen zait oso garrantzitsua buruan izatea urtero gaurko egunez preso politikoak geratzen direla bizitarik gabe. Familiak etortzen direlako ona, eta iruditzen zait hori garrantzitsua dela buruan izatea, presente izatea, ze ez da kasualitatea, ez da horrela tokatzen delako, baizik eta ere nolabait presoak ere manifestazioan egoteko modua. Eta alaxen, egia da, egun Euskal Autonomia Erkidegoko, Nafarroako espetxeetan bisita huts bat izatea, kaso ez da. Garai batez, isolatuta eta arnasik ez daukan norbaiten kasua, baina hala ere esanguratsua da, nolabaiteko hitzordu honek bete behar bat ezartzen duelako, eta gaurko egunez senide lagun gertukoek hitzordua beste nonbait ezartzen dutelako, eta horrekin ere agerian utzi. Xabi Alo lankidea hain zuzen ere manifestazio buruan dugu, honezkero miribila atzean utzita, udaletxe plaza horretara gerturatzen ari delako, sare herritarrak Bilbon egindako hitzordu horretako manifestazio burua. Xabi, aurrera. Honekin arrazkion ikusentzule edarri, plaza Biribila igarota udaletxera bidean da Buenos Aires kaletik bera, hemen epaitegira heldu aurretik gaude, eta laster iritsiko da esan bezala manifestetxera. Aipatu duzu esaioan zehar euskal mitologiaren ikurrak ikusi direla, nolabait mitoaroari behar bada eginez edo. Entzun ditu alderdi politikoak, sindikatuak, milaka pertsona batu dira Bilbon, eta laster berriro sare herritarreko Bego Atxak eta Joseba Azkarragak hitza hartu dute, eta azken mezua emango dute. Ederki, Xabi, eskerrik asko ikustu duzu manifestazio buru horrek, aipatu dugu Buenos Aires kalean barrena, honezkero azken metroak izango dituela, jende multzo handia da edozein kasutan, eta atzera izango du oraindik ere manifestazio horrek bere errenka da, eta azken buru hori edozein kasutan zubia behin igarota udaletxeko holtza horretan izango da, gaurko manifestazioko mezu nagusia, bide horretan aipatzen genituen hainbat gako historikoak zenbaitzu, oso gaurkoak diren gakoak beste hainbat, eta aipatuko dugu sare herritarrak hainbatetan, eta bereziki egunotan nabarmendu duela azken hitzordua behar duela honek, nolabaiteko erronka, hor dago bat ere mahai gainean jaurtita, hainbat kanpainaren lekuko izan gara, giltzarena, oialetan barna murgiltzen zituen herritarrena, pirretxe eta porrotx ere ikusi ditugu, kanpaina ezberdinak egiten, horregatik ere zigor edo mehatxuren bat ere jasota. Sare herritarrak izugarrizko irudimena baliatu du, eta azken urteetako esan dezagun ekimen irudimentsuenak mahai gainean jarri, Bilboko kaleetan jarri, ea benetan honek bulego batzuetan zerbait mugiarazten duen, ez dakigu halako aldaketarik gerta daiteken egun batetik bestera, eta orain ere entzuten ditugu. Aipatzen genizki zuen pailazo ezagunenak, alaxe, sentitu pentsatu ekin, eta zer esan, irudimen horretan konponbiderako giltzak kanpainak ere zer esana eman zuen. Akaso baten batek esango du alaiegia ez ote da, baina lehen aipatzen genuen ez da, arnaz pixkat ere behar da ez da, auspo pixka bat aldarrikapenari berari ere jarrepen eman alizateko ez da? Bai, eta nik uste dut azkenean, ez da kasualitatea Pirritx, Porrotx eta Marimoto txegotea, eta lehen aipatu ditugun motxildua duen umeen lanketa ez. Nik uste dut ere sare herritarrak horretan asmatu duela, begirada horretan jartzen, ze azkenean badira beste biktima batzuk nolabait, zeharka jaso eta bizi behar izan dutenak eta bizitzen jarraitu behar dutenak, eta nolabait eragina izango duenak euren prozesu vitaletan. Zentzu horretan beraz, aurrera begira jarrita, datozen belaunaldiei, nola helduko zaie, hau dena, behin betiko bukatuko baldin bada,
hau nola jasoko da, nola kontatuko da, hau? Hau ere, zergatik luzatu da eta luzamendu horren arduradunak ere izango dituzte izena bizenak, nola kontatuko da, Carmelo? Ze galdera ona. Goazen baikor jartzera eta pentsatuaz benetan puntu hori egiazkoa dela, hau nola kontatuko da? Ze galdera ona egin duzunekin. Nik uste hemen ari garela gaur, mai gainera ateratzen ditugun hainbat gaiekin da manifestazioa berak egiten du berridatzi esango nuke, zentzu positiboan, ze gertatzen ari den da, batez ere norantza abiatu nahi dugun, behin betiko elkarbizitza antolatu geuk euskaldunok, Euskal Herrian, askatasunean eta bakean. Da nik uste herri honek baldintzarik okerrenetan aurrera pausua handiak eman dituela. Baina kontrara aurkitu du erantzun oso eskorra, eta nik uste hau argitu behar dugula. Lehen esaten zenuen, gaur presoak eta bisitarik gabe gelditzen dira. Bani oroitzen naiz, Gartzelan geundela, guretzat egun hau oso posgarria izaten zela, eta bisitarik ez izatea motibo honengatik guretzat postasuna handi bazen. Cáceresen edo Alkalamekon geundela gogoratzen naiz, edo Soto del Realen, ezta? Guretzat oso posgarria zen egun hau, naizta bisitarik ez izan. Baina bazegoen beste elementu bat gaur arte irauten duena eta aldatu behar dugula, hain justu ere etorkizunera begira nola kontatu behar dugun da, nola azaldu behar dugun gertatzen dena argitzeko. Eta da hain justu ere preso politikoen konzeptua. Begira. Hor ikusten da estatuak, bai PPek, Bosek, noski, baina PSOek ere bai. Eta estatuko komunikabide askok eta bar ukatu nahi digu konzeptu hori. Hau da, euskal presoak ez dira politikoak esaten dute. Nola ez direla politikoak? Begira, ni kontatuko izut esperientzia zuzen bat. Ni Europako Parlamentuan bilela, gertatu zen Irlandan, bake prozesu bat garatzen ari zela, prestatzen ari zela. Eta bake prozesu hartan momentu oso latzak izan ziren, da orduan ere, Irlandako gartzelatan zeuden presoei, Irako presoei eta bar, ukatu egiten zitzaien Britainia Handiko gobernuak, Margaret Thatcher gogoratuko duzue, konsiderazio hori. Esaten zuen, terrorista dira eta ez dira preso politikoak. Egundoko borroka egin zuten, batzuk hil ziren gozegreban, badakizue. Da hortik aurrera, Britainia Handiko gobernu kontserbadorea lehenengo eta laborista gero aldatu zuen jarrera, eta esan zuen, bai, preso politikoa dira. Hau borroka politikoa da. Modu batean edo bestean eginda, baina borroka hau da nazioaren onarpenerako borroka politiko bat, eta bide politikoa zabaldu behar dira. Aldatu zuten, konzentratu zituzten gartzela batzutan, gogoratzen ez, H-blokea deitua, eta emakumeak ere beste Balimorfi izeneko gartzela batean, eta politikoak konzentratu egin zituzten da, neuri adibidez, Euskal Herritik joan da, Europako parlamentarioan nintzela garai hartan, eman ziaten aukera beraiekin elkarrizketak egiteko. Eta baloratzeko egoera eta saiatzeko Euskal Herrira eta Estatu Espainiarrera ekartzen. Ni elkartu nintzen preso politikoen kolektibarekin gartzela barruan, Irlandan. Da konsiderazio hori zeukaten. Hau ze urtetan zen, Carmelo? 94 urteetan, oso urte importanteak prozesuaren garapenean. Hemen sekula santan, ez Pepeek, ez PSOek, ez Rubalcabak, ez Felipe Gonzálezek, ez da Sánchezek ere, ez digu onartu euskal presoak preso politikoa direla. Motivazio politikoa eta borroka moduak dituzte, aldakorrak momentu batean, borroka armatua egin dute eta beste batzutan ez, baina hori gertatu zen berdin, Frankoren kontra ari ziren gudariekin, segin behar zuten hitzekin ezin zioten aurre egin Frankori. Hau da, dauden bideak eta eskaintzen diren bideak hartzen dira. Ordan, zuk eskaini bide politikoak Irlandan gertatu den bezala eta erantzuna bat izango da. Claro, hauek erre eta desagertu da eta oraindik ere konsideratzen dute hauek terrorista hiltzailea direla. Eta jarraitu behar dutela gartzelan. Hori aldatu behar da. Aldatu behar da oinarrizko konzeptua. Hauek dira preso politikoak eta bide politikoak eskaini behar dira elkarbizitza baketsu bat antolatzeko etorkizunean. Eta zero be, euskaldunoi geuri ustea baino geuk erabakitzen nola antolatu justizia, gartzelak, hezkuntza eta etorkizuna.
Hor, lehen egindako galderare hortik bazi joan, hau nola kontatuko ote den akaso, Irlandan izan dute kontakizuna, baiz eta zinema gintzen ere, ikusentzunezkoen industrian, Segoviako iesa bada, duela markada batzuk atzera egindako lan bat, ziur belaunaldi berrien baitan askok ezagutu ere ez dutena egingo, badago alako, akaso utxune bat, oroimen historiko horri dagokionean ere, gordailu lana ere, ez ote den oraindik ere, martxan jartzeke. Goazen Bilboko kaleetara, gaurko memoriari dagokionean, honezkero udaletxetik gertu delako manifestazio burua, Irati Alvarez lankidearen bertan dugu, laster batean entzungo gaitu. Arratsaldeon Irati Alvarez, bai, arratsaldeon. Ikusten dugunez, manifestazio buru heldu da honezkero, udaletxeraino. Konta iguzu, zer den bertan bizi duzuena? Bai, hala da bai, oraintxe bertan iritsi berri da mobilizazioa udaletxe parera, hala ere herritarrak oraindik hurbiltzen ari dira eta plaza betetzen ari dira. Irudi oso polita dugu aurrean, antortxak ikuste ditugu, joaldunak ikusi ditugu, buru handiak ere bai, denak bakea eta konponbidea eskatzeko. Irati Alvarez, udaletxe gertuan, hain zuzen ere, laster izango da, bertan ekitaldia. Jendetza, ikusten duzue, zubia zeharkatzen, oraindik ere, asko dira eta udaletxera bidean diren herritarrak. Irati, galdetzen genizun jendea, jendea oraindik ere bidean ikusiko duzuela, zubia zeharkatzen manifestazioak luze jotzen duelako. Bai, horrela da, zubia bete-beterik dago, Palestinako bandera ere ikus dezaket aurrean, arrano beltzaren ikurra ere bai, hartza ere gure beste ikur bat ere ikus dezaket, jendetza gaula aipatu berriz ere, baina horrela izaten da urteroko hitzordua eta honen aurtengoak ere ez du txik egin. Ederki, Irati, pentsatzen dugu, laster hasiko dela edozein kasutan ekitaldia, prestaketak ikusi dituzue, dena prest da, udaletxean, gaur sare herritarrak azken mezu hori jaurti dezan, 4 haizetara? Goizetik ibili naiz nik kaletik, eta bertaratu garenean, udaletxera bertaratu garenean ere, ikusi dugu nola zeuden izan prestatzen dira manifestaziorako ongi eta preste egon dadin, eta lan handia dago atzean, esan bezala, mobilizazioarekin batera laguntza asko ere izan da hau gauzatzeko, petodunak ere izan dira, bai dirua biltzen sare herritarraren lanak aurrera egin dezan, eta baita segurtasun neurriak hartu daitezen, eta dena ondo ateratzen ari dira dirudi, ea orain zer esaten diguten mikroetatik. Ederki, Irati Alvarez, eskerrik asko, udaletxean da 11ako bidali berezia, laster batean itzuliko gara, Irati, eskerrik asko, eta ondo aipatzen zigun bezalaxe, lan bolondrez hori, peto horidun horiei esker gaurko egunez bai, baina urte osoan zer ere, petori gabe ere, zenbat eta zenbat bolondrezi esker egiten duen aurrera sare herritarrak, bizunkada ere antolatu dute hortengoan, sosik gabe gauza hondirik ezin delako egin, eta horretan abilak direlako, ezta, Espainiarrak horretan sosa nolabait kendu, lapurtu, kasu batzuetan esango dugu, komila artean, baina horrek ere kaltea egiten du, ezta? Bai, eta orain bizumeekin ere zenbat lapurtuko dute. Fidatuko gara, ezta? Iruñez, ez diogu esperantza txiki bat jarriko dugu bizunkada honetan, edo... Hori, zenbat eta gehiago, hobe. Bai, akaso, ez dakit, auzipetzen zailago ere izan daiteke, ez? Hainbeste entitate tartean egon da, edo? Bai, bapatean. Arrisku edo segurtasun puntuera izan dezake, nola ikusten duzu? Bai, hor ere gero kontzeptuan, zer jarri. Zer jarri, bueno, tira. Egunotan ziur toki bat baina gehiagotan dire inguruan bintzat, mai gainean egon den auzi bat izan da, bizumarena, zenbaitzuak aso teknologiarekin borrokan ikusi ditugu zinean, eta beste batzuk alako zalantza digitalekin ezin ukatu, aro digitalean murgilduta, adimen artifizialaren garaiotan ari garela
Auzi hau eta zizketan, kaleak garrantzia du, baita alor digitalak, esparru digitalak ere, eta sustengo ekonomikoa bakarrik ez egungo aktivismo digital horrek ere pisu handia du eta ez dugu gaztuko sare herritarrak besteak beste Instagram, Facebook, Twitter, hainbat komunikazio kanal baliatzen dituela urte osoz eta horretan YouTube kanalean sartu besterik ez da, urte guztiotan sare herritarrak egindako mobilizazio horien berri izateko izan eguberrietako martxak, izan kanpaina ezberdinak, izan gonbidatuak, izan lekukoak, bueno, tira, badirudi ekitaldia laster dela astekoa, eta entzuten diegu sare herritarraren antolatzaileek ez oraindik ez da hasiko, eskakizun hauxe izan da, mesedez zubitik gerturatzeko, asko izango dira pentsatuko dutenak ekitaldira ez dira itxiko, hainbeste jende bilduta askok ez dutelako bertako mezuak aso zuzenan entzuteko aukerarik izaten, baina tira, hori ere gertatzen da, ez da? Hori da, lehen Carmelok aipatu du hemen Euskal Herrian badugula gogoa ez, konponbide bat lortzeko edo bilatzeko, eta iruditzen zait nahiko esanguratsua lehen aipatu dugula leloa, baina pankarta hori eramaten ari direnetan, ez? Ikusi dezakegu Rosa Rodero adibidez, etaren biktima bat, eta ondoan Ane Muguruza duela estatu indarkeriaren biktima bat. Orduan iruditzen zait, hor erakusgarria dela eta erakusten dela hemen dagoen gogoa. Kontua da, eta lehen aipatu duzu ere, Irlandarekin auzi horretan, nola bai onartzen zieten nazio izateko, kontua da hemen akaso arazoa hori dela, ez zaigula aitortzen gure kasuan Euskal Herriari eta herrialde katalanei ere nazio garela edo nazio identitate hori eta hori dela eta Euskal preso politikoak gure kasuan ez, preso politiko abizen hori ukatua zaiela. Carmelo, Europan ibili izan zara, epatu duzu Irlandan ere aritu zinela. Deigarri izan da, besteak beste, Netanyahu nork eraman duen auzitara, nork zigortu, ez dakit poetikoa izan, honek ere filma baterako ematen du ez da, Hego Afrika izatea, kolonialismoaren ez dakit ikur zuri eskuindarrena, den hori auzitara eta ari gara, salbuespeneko politikaz, mugarik edo amaierarik ez duten espetxe aldietaz, tira horretan Hego Afrikan asko dakite. Hego Afrikarrek parte hartu zuten baita Aieteko konferentzian ere, Irlandarrek ere bai, Britainiarrek ere bai, halako implikazioa, mundu mailako halako ordezkaritza eta hain aktuala ere dena tartan egon da, nola lortu du baten batek txiklea inbeste estiratzea, edo luzatzea? Oso galdera onak egiten dituzu ekine. Eta hori da, hola da, hori da klabe bat, begira. Esan dugu estatuen jarrera itxia den berezik estatu espainiarrak, ez da. Ez alderdi batek besteak estatua berak, ez da. Epaileek, erregeak, instituzioiek, Guardia Zibila, zer esan. Eta nola kutsakorra diren jokabide horiek zelen tortura ipatu dugu. Torturaren sujeto nagusia Guardia Zibila izan da polizia espainiarra, baina jarraian joan da ertzantza ere. Da hori oso kezkagarria da. Halako jokabideak errepikatu egiten direnean bertoko erakundetan oso kezkagarria da kutsadura hori, ez da. Aldiz, Euskaldunok zer egin dezakegu, non bilatu behar dugu indarra, gure herrian noski, hor dago, indar printzipala, baina Irlandarren gandik eta nik ikasi nuen beste gauza bat, da guztiok ere kontuan hartu beharko genuke. Ze garrantzitsua izan daiteken nazioarteko diaspora deitzen duguna, hau da, Euskalduna munduan, eta Euskaldunon lagunak munduan. Hego Afrika esan duzu, Nelson Mandelaren Hego Afrikak lagundu zuen ikaragarri, eta egoera oso zaila zeukan. Nelson Mandela berak 25 urte eman zituen gartzela latzean apartheidaren sisteman. Baina nola lagundu zuen beste Irlanda. Eta Sinn Féin eta IRA eta Jerry Adams da bat prozesu egiten. Jarraituko dugu horretan Carmelo Landa eta Pepe Mujika ere ez dugu aztuko. Ezta? Guazen udaletxera, Bilboko udaletxera, sare herritarraren ekitaldira. Eta kantatzeko noski.
elkarlana oso merezia eta oso garrantzitsua da, eta zenbat eta gehiago garen orduan eta indartsuago izango gara. Beraz eta besterik gabe, Luisek eta biok, kantatuko dugu, zuek guztiok ezagutzen duen zuen kantza bat. Eta gustatuko bitzaik guerretan, Luiseri utziko dio hasten eta gero dano batea, ok? Zerrik asko! Bakiban izkio, neria izango zen, nezuen alde ingo. Bakiban izkio, neria izango zen, nezuen alde ingo. Baina nonela, etzen gehiago txoria izango. Baina nonela, etzen gehiago txoria izango. Txoria nuen baite, Etsani, Soria nuen baite. Oakian izkio, neria izango zen, ez nuen alde ingo. Oakian izkio, neria izango zen, ez nuen alde ingo. Baina nonela, etzen gehiago Mikroazalduko. Ba, alaxe, Mikel Laboa handiaren doinuak berriz ere, protagonista. Baditugu hainbat ereserkia Euskal Herrian, eta horiek futbol estadioetan ere berreskuratu diren ereserkiak dira, besteak beste txoria txori, ereserkia gehiago ere badauzkagu. Akaso gure herrian badugu abantaila hori, ez da, bat baino gehiago badugula, eta egoeraren arabera ereserkia bat hautatzeko gaitasuna dugula. Tira, gaurko egunak ereserkia honekin badu lotura, besteak beste gatibu eta honezkero, erabat tokiz kanpo, akaso inoiz tokiren batean logikarik izan da ere, egun salbuespen espetxe politika batek oraindik ere indarren segitzen duela, oinarrizko eskubideak urratuta segitzen dutela, familia hainbat eta hainbatek bizimodua ezin eraiki edo horren baitan, espetxeren baitan eraikita segitzen dutela, norbanako, ehunka norbanako baldintzatuta noski. Gaurko egun honi nolabaiteko amaiera emateko nolabait ikusten duzu, ez dakite gaurko ordezkaritza pankarta mugitzen ikusten dugu, ezta? Badirudi unki dura ere eragin duela. Mikel Laboaren txori honek. Ostean, lehen musika intro edo alako sarreraren ostean, ikusten ditugu, urrunetik ikusten ditugu, baina Bego Atxa eta Joseba Azkarraga honezkero eskaileretan gora, Bilboko udaletxeko eskaileretan kokatutako atril horretan, eta gaurko azken mezu hori ere eskuratuko dugun honetan. Bien, ¿no? Eta Joseba Azkarraga, sare herritarraren ordezkariak, presten dira, gaurko mobilizazionetan, behin betiko puntuak ezarrita. Arratsaldeon, Bilbo! Moltes gracias, Luis Jack eta Gorka Kenner.
Mila esker bihotzetik denoi berriz ere Bilboko kaleak ilusioz eta esperantzaz betetzeagatik beste behin ere euskal presoen eskubideak erreibindikatzeko. Eskerrik asko herri honetako emakume eta gizonei. Argi eta ozen esateagatik presoen egoera konpondu ezean ez dagoela normaltasunik. Izan ere, konponbidea da elkarbizitzaren oinarria. Justiziazko bakera hurbiltzeko bide bakarra delako. Eskerrik asko Euskal Herriko alderdi politikoei, sindikatuei eta elkarteei. Hemen daudenei eta ez daudenei. Erreibindikazio honekin bat egiteagatik. Entzuten da, gaurko aldarrien artean, Bego Atxak Joseba Azkarraga, sailburu izandakoa aipatu dugu lehen Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan, nork esan, sailburu bat berari dela eskatzen oinarrizkoa eta bete beharrekoa dena, arrazoizkoa, legezkoa, juridikoki oinarria duena tira, ez dakigu honezkero nola esan behar ote den eta ze ate jo behar ote den. Hau entzuna eta aplikatua izateko. La vuestra solidaridad. Moltes gràcies, Néstor Mallorca. Moitas grazas, Bloque Nacionalista Galego. Presidente Quintorra, moltes gràcies por apoyarnos una vegada més. Eta mila esker, Gorka Kenel, moltes gràcies, Lluisak, eta eskerrik asko ere, Inés Osinaga. Gure aldarrikapena babesten duten gaur, Bilboko kaleak betetzen ari diren milaka pertsonen adorezko oihuek. Ez baitute utziko beren izenean eskubideak urratzen eta konfrontazioa eta krispazioa areagotzen segitzea. Denon artean lortuko dugu presoen eskubideak urratzen dituzten politikak baliogabetzea. Denon artean ekarriko ditugu etxera, erbesteratuekin eta deportatuekin batera. Aurrera goaz, etapak betetzen goaz. Dudarik gabe nahi genukena baino motelago, baina ongi goaz. Aspaldi utzi genituen atzean urruntze politikak eta haiek eragiten zituzten eskubide urraketak. Bakartze ziegak, lehen graduan mantentzea zigorrak bete arte. Eta berriki gainera, garaiten bat lortu dugu blokeoari eta krispazioari eusten tematzen direnen kontra. Bukatu da, betetako zigorrak aintzat ez hartzea. Bukatu da, presoek jasan behar izan duten zentzugabekeria juridiko nagusienetariko bat. Gure aurpegietan, iaz baino poza handiagoa ikusten da aurton. Eta hurrengo urtea ere hobeagoa izango da. Baina hobekuntza hori guztio lanaren araberakoa izanen da. Gure zeregina da, bultzatzen jarraitzea. Baina horretarako, batera ibili behar dugu. Bat egin behar dugu, bidean jarri aldizkiguten oztopo guztiei aurre egiteko. Batasunetik eta zuzenbidearen eta giza eskubideen aldeko konpromiso militantetik baizik ezin diogu bukaera eman konfrontazioz eta sufrimenduz betetako garaiei. Nolanahi ere, salbuespen batzuk indarrean garraite. Batetik, duela 20 urte baino gehiago,
Euskal gizarteak egun bizi duen guztiz bestelako garaietan onartu ziren legeek eragiten dituzten salbuespen neurriak. Eta bestetik, espetxetako gestioan egunero aplikatzen direnak. Esan beharra dago, ezen gradu progresioei, espetxe baimenei eta zigorrak betetzeko beste eredu batzuei dagokionez, motivazio politikoko presoi aplikatzen zaien tratamendua diskriminatzailea dela. Beste preso batzuek jasotzen dutenarekin alderatzen baldin badugu. Ez dugu inolako privilegiarik eskatzen. Espetxe politika arruntaren aplikazioa baizik. Inolako salbuespenik gabe, diskriminaziorik gabe, abagune politikoaren menpe egon gabe. Gainerako presoi ezartzen zaizkien tratu eta irizpide berberak baino ez ditugu eskatzen. Eskatzen dugu ez daitezela geldiarazi hirugarren gradurako progresioak eta espetxe baimenak. Ez eta zigorrak kartzelatik kanpo betetzeko beste edozein eredu ere. Las condenas impuestas por los jueces no pueden privar a los presos y presas vascos de otros derechos. No se les puede impedir el derecho que tienen a recuperar su libertad. Ya es hora de decir basta a que determinados ámbitos políticos... Baina Joseba Azkarragari ere gaztelera zentzun berri diogun moduan, ezin du epaile batek norbaiten oinarrizko eskubidea urratu eta zapaldu, epaile izan da ere, ezta? Non dago edozein kasutan elkarbizitza hori? Nor da, auzi hori bidezkoa ez dela esango duena edo eta hor eskuduntzen festa azten da, ezta, Carmelo? Bai, hori da, batetik eskuduntza da, bestetik nazioarteko erakundeek orain arte berme bat izan direnak eta halako kasuetan arbitro lana egin dutenak eta estatu espainiarra bera hainbat aldiz zigortu torturengatik, espetxe politikagatik da, gaur egun oso ahul daude, ezta. Eta horregatik esaten nuenik ikusi behar dugula euskaldunok nola erabili beste herri batzuk erabili dituzten bideak, beste diaspora. Hau da, munduan euskaldun asko dago, edo euskal herritarron lagun asko dago, eta hor Ego Afrika aipatu duzule, Mandelaren Ego Afrika lagundu zuen Irlanda ikaragarri, gero Irlanda lortu zuen bere diaspora estatu batuetan nagusiki mobilizatzea, da horrek aldatu zuen gatazka neurri handi batean Clinton, presidente zela, Irlandaraino joan zen, hain justu ere, indar handia zeukatelako eta daukatelako Irlandarrek estatu batuetan. Da lortu zuen, Irako presoak eta Sinn Feinekoak eta, buruzagiak ere Jerry Adams, Marty McGuinness, ordurarte terrorista arriskutsua zirenak, buruzagi politiko konsideratuak izatea. Eta Mujika aipatu duzu, Pepe Mujika. Kontatuko dizut euskaldunokin lotura zuzena duen pasarte bat Pepe Mujikarena. Gertatu zen, garai hartan ni europarlamentari nintzela, talako batean dei bat izan genuen Montevideon, Uruguain arazo larri bat zegoela. Eta zen PSOEren gobernua Felipe Gonzálezek eta garai hartan ere Garzón epaile batek ez dakit ezagun egiten zaizuen izena, ezta? Bai, guztot, belaunaldi ezberdinek ezagutu dugun epaile izan dela, ezta? Oraindik ere hor dabil, orain uste Nobel saria edo eskuratu nahi duela. Horretan, aleginetan dabil. Garzón honek eta PSOEko gobernuak egin zuen operazio bat erregea bera ere, Borboia aita, ezta? Implikatuz, Montevideon, errefusiatu euskalduna. Carmelo, segundo bat, Bego-atxaren hitzartzea dugulako, guazen, Bilboko eskaileretara. Indarkeriarik ez izatea baino askoz gehiago den bakearen garaia. Eskubideak ekartzen dituen bakearen garaia. Herri honetan gertatu dena ez ahazteko eskubidea, baina horrekin batera elkarbizitza denon artean eraikitzeko eskubidea ere. Gorrotorik ez, errebantzarik ez. Are gutxiago gorroto hori biktimen minetatik etekin politikoa lortu nahi dutenengatik baldin badator.
Eraiki ezagun bada, elkarbizitza autokritika kolektibotik abiatuta. Ezin dakieke autokritika eskatu soilik euskal presoei. Giza eskubideak urratu dituzten guztiek ere, gauza bera egiten ez badute. Estatua bera tartean. Porque la construcción de una memoria colectiva del conjunto de vulneraciones de derechos que se han producido en nuestro país exige incluir también los asesinatos del terrorismo de Estado, la práctica de las torturas y los abusos de poder, porque una paz sin violencia, pero con injusticias y desmemorias, no nos sirve. Porque cuando se mantienen medidas excepcionales contra los presos y presas vascas, se practica una injusticia. Cuando se mantienen legislaciones excepcionales, como las de obligar al cumplimiento efectivo de 40 años de privación de libertad, se comete también una injusticia. Cuando se bloquean las progresiones al tercer grado y otras formas de cumplimiento de las penas diferentes a las de prisión y sin contacto con la sociedad, se comete una injusticia. Cuando se homenajea a la Guardia Civil y se olvidan a las víctimas producidas por las torturas por ellos cometidas, se comete una injusticia. O cuando se utilizan políticamente a las víctimas y se manipula su dolor, también se comete una injusticia. Desde SARE tenemos muy claro que es necesario fortalecer el respaldo y el apoyo a las víctimas de las violencias, de todas las violencias, porque siendo las víctimas iguales en sufrimiento, no es aceptable que las varas de medir ese sufrimiento, tanto políticas como judiciales, sean varas diferentes. Es imprescindible que se establezcan reconocimientos iguales. Por ello exigimos el mismo reconocimiento para las miles de personas torturadas, a las asesinadas por las fuerzas de seguridad, a las víctimas del terrorismo de Estado, de los grupos fascistas y parapoliciales, y también, cómo no, a las víctimas de una política penitenciaria que se diseñó para quebrar el alma y los cuerpos de los presos y presas vascos y sus familias. Joseba Azkarragaren hitzak dira horiek eta besteak beste norbait hausteko, gizarte bat hausteko eta nazio bat hausteko sortutako politikak izan direla, zalantzarik ez, eta multzo berean, kontestu berean, aipatu ditu besteak beste, espetxetako salbuespen politika, esterminatzailea, baina estatu krimenak ere, injustizia aipatu du, eta estatu krimenak ere, eta artean sartu alegia. Halako egoerak luzatzeko erabakia hartzen ari diren horiek, injustizia bat, eta berez lege urraketa bat dutela eskuartean, eta hau ez da ez nola nahiko kontzeptua, eta akaso honetan irakur genezake aurten sare herritarrak dakarren mezua. Alegia, behin betiko eta puntua ezarrita esanaz, onaino heldu garela, hemendik aurrera hau mantentzen duen edozein erakunde estatu aparatuk hori izan barko lukeela ondorio gisa, ezta? Egun bakoitzeko, injustizia egun bakoitzeko, baten batek erantzun dizun hartu beharko duela, hala? Begira, nik uste ideia importante bat azpimarratu duzula orain, eta hain justu ere hori da. Ezin dugu oinarrizko kontzeptuetan atzera egin. Eutsi behar digu, begira, eta lehengoarekin lotuta dago hau. Montevideora joan ginen, han Garzonek eta Barrek eta Regeak eta Felipe Gonzálezen montatu zuten operazio errepresibo bat han zeuden Euskal errefusiatuen aurka, betiko argudioa. Etarrak dira, terrorista dira eta bat.
elkartu ginen, ni europarlamentarian nintzen da, talde bat joan ginen, elkartu ginen Montevideon, Uruguaiko parlamentuan zegoen Pepe Mujica izeneko parlamentario bat. Eta Frente Amplioko bozeramalea zen. Bueno, nor zen Pepe Mujica hau? Lakaieren gobernua zegoen orduan, oso eskuineko gobernua Uruguain, eta esaten zuten hau terrorista zela. Gartzelan egon zen urte luzeetan. Orduan, orain begiratuta. Argi daukagu, Pepe Mujica esen preso politiko bat, gartzelan zegoela Tupamaroetan ibili zelako, noski, preso politikoa, zen. Claro, orduan, gero Nelson Mandela, esen preso politiko bat 27 urtez ANC talde armatua antolatu zuelako gartzelan egon zenean, presidente izan zen. Jerry Adams, Martin McGuinness, Irakoak izan dakoak, ez ziren preso politikoa gartzelan? Orduan, galdera logikoa da. Josu Urrutikoetxea, orain berriro nahi dute fabrikatu inputazioa bere kontra. Argala, Estatu Espainiarrak eraila operazio batean. Hoiek ez ziren preso edo errefusiatu politikoak. Bistan da, hor ezin dugu atzera egin. Bide politikoak, konponbide politikoak zabaldu behar dira gatazka politikoiek konpontzeko. Mundu osoan egiten bada Euskaldunok ere hori behar dugu. Hor ez dugu atzera egin behar, oinarrizko konzeptu horietan. Gaur zalantzarik ez aurrera egin duela Euskaldien darteak urrats berri bat. Ez dakit mitoaroarekin lotuta, baina lehen Luisleak eta Gorka Kener urrunetik ikusi ditugu, baina txoria-txori, Mikel Aguaren txoria-txori ekarri digute, orain berriz Ines Osinaga da, entzuten duzuen aurrunean ikusten dugu, baina Ines Osinaga, arrasatearra, euskal musikagintzan, aitzindari eta emakume feminista erreferentziazkoa, gaur Donostian barkatu Bilboko udaletxeko eskaileretan, aurrera Ines Osinaga. Eta agian egia da dena aldatzen dela, edo behintzat egia da ia dena aldatzen dela. Edo behintzat, badirela gauzak, ezer ez bada aldatzen, ez dena aldatzen. Edo badirela gauzak, behin betiko aldatzen ez diren erarte, ez direla guztiz aldatzen.
Tira, dena aldatzen da, Inez Osinaga entzuten dugu. Eta ikusten duzu ezen olako jendetza duen aurrean, Zubi jendez lepo udaletxe aurrean, eta ikur hori, argiztapenen atzean ikusten den ikur hori, etxera, bi ezi horiek, behin betiko puntu. Egia da, gaur eguraldia lagun orain bai, baina muntaketa lanetan zebiltzanean ez dela hain lagun izan eguraldia, tira, hala eta guztiz ere, xume baldin bada ere, gaurko egunez, ekitaldi hau zuzenean telebisatzeko ahalegina egin dugu, ari gara egiten, eta Inez Osinaga ere horretan maisu, beste behin ere, ez dugu ahaztuko Joseba Sarrionaindiarekin, eta Habanan egindako proiektu ezberdinekin ere, azken garaietan, azenolako sormen lanak, berritzaileak, eta baita euskal opera batekin ere ausartu dela, Inez Osinaga, beraz, tira, gaurko egunez, beste behin ere ikusi ditugu batetik, Luis Llach eta Gorka Kenner, Kataluniatik ordezkaritza zabala ikusten da, izan dela, badela gaurkoan. Akaso Joseba Azkarragak une batez ere aipatu du, herrialde katalanetako ordezkaritzak ere zenolako garrantzia duen, itxura guztia dauka, azken batean auzi honek ere, irtenbidea izan dezan, estatu mailan ere, peninsula mailan, estatua aipatzen dugu askotan, Portugal existituko ez baliz bezala, baina peninsula mailan ere, bozgorailua izan baduela, eta gero eta gehiago izan, horrek ere erraztu edo behintzat indar kolektibo horretan lagundu egiten duela, Iruñe. Bai, nik begoatxak aipatu dituen hitzekin geratzen naiz, bereziki esperantza eta ilusioarekin gaudela, beste behin, baina ere bereziki gorrotoari eta rebantxari aurre egiteko momentua dela eta aipatu du, ez? Hor autokritika hitza erabili du eta azkenean ulertu behar da gatazka bat ez da pertsona bat bere buruarekin duena, ere izan daitekeela, baina kasu honetan bi norbanako daudez, kasu honetan Estatu Espainola eta Euskal Herria,
eta hor, ez da eski guk autokritika ariketa hori egitea, ere beste alde horrek ere behar du autokritika egitea. Iruñek hori aipatzen du, Carmelo, gaurko mezuari dagokionean, bide horretatik, zure bat zatoz? Nik uste dut Euskaldunok, ari garela, zabaltzen bide bat, indarrez, erabakiz, kemenez, eta behar dugula zorroztu, esango nuke, bakera, askatasunera eta buru jabetzara eramango gaituen bide hori. Aliatua behar ditu, lagunak, elkartasuna bilatu behar dugu mundu mailan, nazioartean, nik uste badugula, baina sare hori indartu behar dugu. Da gero, Euskal Herri mailan, herritarren arteko oinarrizko batasun bat behar dugu. Nik ikusten dut hor, ordezkari ugari egon direla, Euskal Herritik, Kataluniatik, nabarmena Kataluniakoa, nik uste oso azpimarragarria, baina Euskal Herrikoak asko egon dira, baina ez dira guztiak egon. Ulertzen didazu, orduan hor ordezkaritza batzuk falta dira. Nik uste dut Euskaldunok geure alderdi politikoak, geure sindikatoak, geure herri erakundeak guztiak batzea behar dugula, oinarrizko helburu batzuren inguruan. Ipar eta Hego, Nafarroa eta Bizkaia, Zuberoa eta Lapurdi, Euskal Herria bat da nik uste behar ditugula argi izan, oinarrizko helburuak izan behar direla elkarbizitza antolatzeko bakean da askatasunean hemen Euskal Herrian. Geure justizia sistema punitiboa baino gehiago sistema integratzaile bat, geure kultura, geure nortasuna, mitoaroa gora bera, geure historia landu, geure memoria guk landu eta etorkizuna zabaldu. Bagara gauza, nik uste Madrilekoak eta Parisekoak baino are nabarmen gehiago gara horretan, gauza almen hori badugu Euskaldunok dari gara frogatzen. Herri txikia izan arren, geure 3 milioi eta piku biztanleok, bagara gauza eta mundu mailan baditugu hainbat diasporan, hainbat Euskaldun laguntzeko pres. Da nik uste bide positibo horiek egiten ikasi behar dugula, etxe barruan eta mundu mailan. Eta aurre egin eta geureari eutzi konplejurik gabe. Oinarrizko elementutan ez dugu atzera egin behar. Presoa preso politikoa dira, gatazka politiko bada, konpondu egin behar da, bide politiko demokratikoak eman behar dira, amaitu behar da presoekin eta guztiak kalean libre izan behar ditugu. Eta etorkizunera begira geure utopia positiboa gauzatu egin behar dugu Euskal Herrian. Nik uste gaurko ikasgai nagusia hori dela. Gaurko ikasgaiekin bukatzaldera goaz, minutu gutxi batzuk barru agur esango dizuegulako, edozein kasutan doinu artean agur esateko aitzakia badugu, alderaketa txiki bat egingo dugu. Guazen Herrera de la Manchara, hamarkada batzuk atzera egin da, Ferminen kontzertuak hain ezagun egin diren garaiotan, eta hortik, atorretik gatozen atortxu aldera. Guazen Herrerara, hasteko eta behin. Eta esan bezala, azken minutuotan aipatu nahi genizuna zen Neu Gorriaken Herrera de la Manchako kontzertu berezi hura, segundu batzuk nahiko genituzkelako berreskuratu ezak lankidek baduten hortarako aukera, bestela, atortxuko irudi batzuekin azken txanpa honetan doinuak ekarren dizkizuegu. Herriak herriari sol, elkartasun
Tira, Atortxu eta Herrera de la Mantxako aipamen hori egin nahi genizuen, Atortxuren azkena badatorrelako, gaurko ezagi baina Atortxuk atarrabiari adio esan dio, lakuntzan azken hitzordua, Carmelo Iruñe, agur esango dizuegu, mila esker, beste behin ere, zuzeneko honetan parte hartzeagatik Iruñe, segundu batzu dituzu, Atortxuri buruz zerbait esateko, promozio, deialdi bat, Nafarron arrotasunerako badelako, bonoak salgai daudela ja, sartu atortxurrock.eusen eta bertan erosi, uztailaren 24tik 27ra, azkeneko aukera atortxuz gozatzeko, agur esaten du, baina ez dute agur esango bertan auzolanean urtez urte ibili direnak, beste tresna batzuk asmatuko ditu. Alaxe, ederki, Iruñe, mil esker, gonbite hortxe duzue, Carmelo, berriz ere eskerrik asko, zagin lakuntzan elkarri ikusiko ote dugun, plazerra beste behin ere, eta mil esker, hor bestaldean izan zareten guztioi, Euskal Herrian, Euskal Komunitate Digitaldean, diasporan, tira, eta zaudeten tokian, besarkada bat, muxo handi bat, gaurko irudi bildumarekin agur esango dizugu ondo izan, eskerrik asko. Behin betiko, simple bezain tinko, ez dugu etxiko. Behin betiko, simple bezain tinko, etxera takio, etxean eta kalean berdinekin solasean, eskola lanean, borrokan eta bakean, horma zarrak ere txizbide berriak ere ikiz, berri bat osaturik libre nahi dugu bizi.